bat, mesedez, hementxe. Vale. Abenduko udalbatzarrari hasiera emango diogu. Egon da, 76. puntuarekin, Getxo udalbatzak 2023ko azaroaren 30 egindako aurreko ohiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Bai? Zein dezake... Bai, zein dezakezu. Bai, egunon, guk esan behar dugu gure aldetik ez dugula akta hau onartzen, ez delako jasotzen zergatik ez genuen parte hartu osoko bilkuran. Horrekin batera esatea, azaroaren 30ean Hego Euskal Herrian greba feminista orokorra izan zela, zalantzarik gabe egun arrakastatsua, Euskal Herrian zaintza sistema publiko eta komunitarioaren aldarria erdigunean kokatu zelako. Zaintzarik gabe bizitzarik ez dela posible ulertuta bizitzako momenturen batean denok, salbuespenik gabe, behar ditugun zaintza lan hauek modu komunitarioan eta eredu publiko baten bidez antolatzeko beharra aldarrikatu zen. Eremu pribatutik ateratzea, emakumeon gain egoteari ustea, lan hauekin negozioa egitearekin bukatzea. Grebaren deialdia osoko bilkuraren egun berean izango zela ohartuta, bilkura egunez aldatzeko eskaera egin genuen. Modu honetan, Getxoko udalak grebaren aldarrikapenari keinu bat egiteko, langile guztien greba eskubidea bermatzeko eta kide guztion parte hartzearekin burutzeko. Jakin badakigulako osoko bilkura bat aurrera eramateko baliabide pertsonal eta tekniko minimoak beharrezkoak direla. Baina ezezkoa jaso genuen. Erabaki politiko gisa, gure ustez. Are gehiago, EH Bilduko zinegotziok greba egin genuen eta greban geundela adierazteko gure eserlekuetan zaintzen duen herria helburu greban idatzita zuten txarteltxoak jarri genituen. Gure harridurarako baina txartel horiek osoko bilkura hasi aurretik kendu zenituzten. Horrela, are eta ikusezinago bihurtuz greba eguna bera. Osoko bilkura azaroaren 30ean edo 29ean egiteak zuen ezer aldatzen, eta argi geratu da, izan ere gaur hemen gaude, pleno ospatzen, Gabonetako oporraldiagatik astebete aurreratu egin delako deialdia. Hori bera aktan jasotzea gustatuko litzaiguke. Eskerrik asko, honez bestez jarraituko dugu aurrera. 177. puntua, esku hartze sozioedukatibo eta psikosozialiko zerbitzua emateagatik agintzari kooperatibari fakturak ordaintzeko proposamena. Bai? Bai, barkatu. Bozkatuko dugu orduan, aktaren onarpena. Akta zeinek onarpenaren adostasuna. Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontra? EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Eta honekin 177. puntura basatuko gineateke, esku hartze sozio... Batzordearen proposamena da, ekonomia prozesalagatik prozeduralekin jarraitzea eta espedientean prestazioen balorazioari buruz jasotako informazioaren arabera zerbitzuen mailearen aldeko kalte ordaina finkatzea, udala bidegabea beraztea saihestuz aurkeztutako eta adostutako fakturekin bat datorren zenbatekoan. Zertasunak hauze dire, faktura guztira da 30.740,67 eurokoa. Onartu faktura hori eta agintzari soziedad kooperatibari ordaintzea. Norbaitik hitza? Ez? Beraz, proposamenaren bozketara pasatuko gineateke, puntuaren adostasunerako bozkak, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontra? EH Bildu. Abstentzioak, Elkarrekin Podemos eta Alderdi Popularra. Eta honez beste 178. puntura pasatuko gineateke. Euskararen nazioarteko egunari buruz bozeramaileen batzordeak 2023ko azaroaren 29ean hartu duen erabakiaren berri ematea.
Bozeramailearen batzordea, 2023ko azaroaren 29ko egindako bilkuran, EAJ, PP eta PS Euskadiko Ezkerraren babesarekin eta EH Bilduren eta Elkarrekin Podemosen abstentzioarekin ondoko adierazpen instituzionala onartu eban. 2023ko Euskararen nazioarteko egunerako adierazpen instituzionala. Euskal Hiztunon ahotsa, Euskararen zabalbide. Euskal Hiztuna, Euskararen zabalkunde digitalaren eragile nagusia. Gure alde, Euskararen alde alegia, inork egin dezakeenaz galdetu ohi dugu sarri Euskal Hiztunok, bereziki Euskararen nazioarteko egunaren inguruko gogoetan. Ezin luka jakina egin beharreko galdera eta gogoeta dela, baina ez litzateke inola ere zilegi, are gutxiago baliagarria ikuspegi horretara mugatzea Euskararen aldeko jarduera. Garrantzi betekoak izaten jarraitzen dute ezinbestekoak Euskararen erabilaren aldeko ekimen kolektibo presentzialek jendetsuek kale girokoek. Ezinbestekoak diren bezala Euskara ardaz duen elebitasun orekatua gauzatzen jarraitzeko lankidetza pribatu publiko harmonikotik datozen ekimen eraginkorrak oro. Baina digitalizazio aurretuaren garei honetan adimen artifiziala makulu ez ezik kultur komunikazio eta gizarte garapenaren bektore nagusi bilakatzen ari zaigunean erronka berri bat iritsi da gure komunitatera. Algoritmoak ausazkotasunarekin lotzen ditugu sarritan eta adimen artifiziala gure kontroleren mutikat dagoen esparru batekin. Baina teknologia aurreratu guztionen muinean gizakiak etengabe elikatutako tripak daude. Makinen autonomia gero eta handiago izanik ere, autonomia hori era batera edo bestera elikatu eta bideratu daiteke. Bada, elikatze horretan dugu euskaldunak etorkizun hurbilerako erronka, bai erakunden aldetik, baita norbanakoen aldetik ere. Sortuko dire tresna aplikazio gailu berriek gure hiztun komunitatearen eta gure euskararen muina behar dute erraietan. Horretarako, ahotsa, hizkera, hizkuntza, ezagutza, aldaera, estiloa, berezitasuna, ezakera edo idazkerea etorkizuneko trene elikagai bilakatu behar ditugu. Euskararen zabalkunderako aro digital berria hasi da, implikazio pertsonalaren bidez eta komunitate gisa galduteko unea iritsi da. Har dezagun geure esku bereziki adimen artifizialarekin bidetik datozkigun lanabesak euskaraz funtzionatzeko bidean tinko jartzeko ardura. Erakutsu diezaiogun euskaraz lan egiten geure eguneroko jardueran ezinbesteko lankide dugun tresneria digitalari. Oparo bueltatuko digu eta gure oraingo ahaleginaren mozkina, modu ezin praktikoagoan bueltatu ere. Euskarazko datu base sendo bat sortuta, euskarak zuzeneko sarbidea izango du sare teknologiko nagusien zirkuitetan, eta horren eskutik eguneroko eta helburu ugaritako aplikazioetan. Ez da mez bat, hil edo biziko eginkizuna baizik, euskararen garabideari begira eta batez ere digitalizazioaren unibertso ekidinezinean gure hizkuntzak atzera pausorik gabe aurrera egin ahal izan dezan. Beste hainbat urratz egin ditu euskarak digitalizazioaren eremuan oraingo honen aurretik ere, esate baterako itzultzaile neuronalena, itzulpen automatikoaren, ahots sinestiaren eta transkripzioaren alorrean eman diren urratzak. Hortze beraz, bidea erabil ditzagun gure alde euskararen zabalkundearen alde teknologia kolaboratiboak izugarria izango dugu ahaleginaren ordaina, guztiz aldekoa eta batez ere atzera ezina. Euskal Hiztunon komunitateak zor dio bere buruari ahalduntzeko bide honetan urratz erabakigarriak egitea, digitalizazioak sortutako beharrak asetzea kasu. Eta ireki dezaiogun ahalegin honen atea baita ere euskara hurbiltzen ari diren herritar guztie, euskal herritarron komunitate eleaniztunak elkartasunez, arrotasunez eta kontzientzia betean bizi dezan euskararen aurrera bide digitala. Eman diezaiogun ahotsa euskarari mundua euskaraz izendatzen jarraitu aldezagun. Euskarari zor diogu, geure buruari zor diogu. Norbaitek hitza. Benito jauna. Egun on guztioi. Bueno, nik zera esateko hartu dut hitza. Adierazpen instituzional honetan abstenitu egingo gara, eta bueno, esan beharra dugu albiste txarra dela hau bezain gai garrantzitsu batean adostasunik lortu ez izana. Egia esan,
etzaigu ondo iruditzen adierazpen zirriborro modura Eusko Jaurlaritzaren adierazpenaren kalkoa aurkeztea. Are gutxiago, kontutan izan da, adierazpen horrek bi alderdiren borondatea baino ez duela islatzen. Bilera hartan, adostasunez onartutako testua zela esan zen, baina gure ustez bi alderdiren arteko akordioari ezin zaio adostasuna deitu. Adostasuna da Eusko Legebiltzarrean onetsitako testu bat aurkeztea. Bigarren ikuste du gure buruari eta bozeramaile batzarrari kalte egiten diogula beste instituzio batzuen adierazpen instituzionalak ekartzen ditugunean, kasu honetan Jaurlaritzarena. Izan ere, Getxoko udaletik askoz gehiago egin dezakegu. Eta esate baterako, gure adierazpen instituzionalak egin ditzakegu. Edo gutxienez, goragoko instituzioetan onetsitakoak egokitu, udalerriaren kasuistikara egokitu hain zuzen ere. Eta norberaren errealitate soziolinguistikoa kontutan hartun, ez da gauza bera, ajangize oinarri hartzea edo Getxo oinarri hartzea. Izan ere, ajangiz omen da Euskararen partetik egoera soziolinguistiko onenean dagoen udalerria Bizkaian. Eta beraz, testuan jasotako konpromisoak ere desberdinak izan behar dira. Hizkuntza arloan, gure ustez, derrigortasunetik eskubide unibertsalera pasa behar gara, Euskara ikasteko eskubide unibertsalera. Horretarako, oztopo guztiak ezabatu behar ditugu, batez ere ekonomikoak. Hizkuntza eskakizunak egokitu behar ditugu egungo errealitatera, euskaltegin eskaintza egokitu behar dugu, helburu desberdinak kontutan hartuta, azterketak gainditzea helburu bakarra izan ez dadin, oztopo bihurtu direlako eta beste hainbat eredu interesgarriagoak direnak gainera alde batera utzi direlako. Bukatzeko, uste dut hizkuntza arloan jauzi hori eman behar dugula. Derrigortasunetik Euskara ikasteko eskubide unibertsalera pasa. Besterik ez. Eskerrik asko, este norbaitek, Bilosola jauna. Bai, egunon guztioi. Bueno, ez dago zan beharrik Bilduk babesten dugula, Bildutik babesten dugula Euskararen zabalkunde digitala, eta uste dugula digitalizazioaren ere beharrezkoa dela Euskararen normalizazioa bultzatzea. Baina, bueno, bozeramaile batzorrean epetu genuen bezala, ezinbesteko iruditzen zaigu adierazpen honetan jasotzea Euskarak pairatzen duen oldararri judiziala esan bezala jasotzea. Izan ere, azken hilabeteotan areagotu izan dira Euskararen kontrako epaiak eta zalantzan jartzen ari dira Euskararen aldeko normalizazio politikak. Eta esan beharra dago ere bai, epaitegitan hartu direla erabaki horik. Bai, baina erabaki horik, zoritzarrez ez dira bakarrik heldu. Botere mediatiko eta politiko batzuen laguntza izan dute. Adierazpen hau onartu duzuen batzuen eskutik hain zuzen ere. Gure ustez hipokresia hutsa da hau. Alde batetik Euskararen aldeko adierazpen hutsak onartzen dituzue eta bestaldetik Euskararen normalizazio politika onartzerakoan kontra zaudete. Hemen behin eta berriro inposatzen zaigun hizkuntza bakarra gaztelera denean, bizitzaren arlo guztietan. Adibide modura, jarriko dut bozeramaile batzordeetan gertatu zena, azalduko dut labur. Bildutik beste adierazpen proposa bat eraman genuen, eta bertan, harritzeko hau, leporatu zitzaigun adierazpen hori Euskara utziz eraman izana. Horrek, akordia lortzea zailtzen zuelako, noiz, eta Euskararen nazioarteko egunarekin lotutako adierazpen bat onartzeko, atera kontuak. Hemen batzuek oraindik ez dutelako Euskara ulertzen, edo hobeto esan da, Euskara ulertzeko inolako borondaterik ez dutelako, eta are gehiago, Euskaraz bizi nahi dugunoi dagozkigun hizkuntza eskubiderik ere galazi nahi dizkigute. Gu ez gaude prest. Eta Bilbon, azaroaren lauan erakutsi genuen modura, milaka gara euskaraz biziguran dugunok, eta ez dugunok onartuko Euskararen normalizazio politikin inolako atzera pausorik. Mila esker.
Uriarte jauna. Bai, Eusko Alderdi Jeltzalearen izenean. Gu askoz baikorra gara, guk ikusi denuen hor bozeramate batzorde horretan akordio batera heldu zela, hiru alderdien arteko akordioa, bai gainari ipini ziren egia da hor Bilduk esan dagoena beste alternatiba batzuk, alternatiba horiek ez ziren bidegarriak akordio handiagoa lortzeko, eta bueno, hiru alderdi horren zinegotzien ekopurua 18 gara guztira, eta beste alderdiek abstenitu egin ziren, beraz ikusten denez ez da erraza osoko bilkura honetan akordioetara heltzea, zorionez, behintzat, hor salbatu egin zen Euskararen aldeko aldarrikapena guztiok gure iritziak edo gure iritziaren zati bat aparte geratu zen, baina, nolabait akordio zabaloa lortzeko, aldarrikapen hori Eusko Jaurlaritzatik etorri zena, onartu egin zen, eta zorionez ere bai, kontrako botorik ez egoan, eta hori zoriontzekoa da, eta baikor ikusten dugu egoera hori. Hori da gure iritzia. Honekin 189. puntura pasatuko ginateke. Kreditu transferentzien bidez egindako aurrekontu aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamena da, kreditu transferentziaren erabileraren bidezko aurrekontu aldaketari buruzko zinegotzi eskuordoaren ebazpenaren jakitun geratzea. Da, 5.763 garren zenbakidun ebazpena, 57.000 euro, zuhiltzaile eta salbamendu foru zerbitzurako. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, 180. puntura pasatuko ginateke, kreditu finalista gaitzen bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamena da, kreditu finalista gehikuntzaren erabilaren bidez aurrekontu aldaketari buruzko zinegotzi eskuordaren ebazpenarekin jakitun geratzea. 5.589 zenbakidun ebazpena da, 2.334.628 euroko zenbatekoarekin, eta urbanizazio proiektutik eratorritako beste jarduketa bat zurea zuzenduta dago. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, 181. puntura pasatuko ginateke, Bildu taldearen mozioa etxe hutsak mobilizatzeari buruzkoa. Zeinek hartuko du hitza, Rodríguez jauna. Egunon, Getxon etxe bizitzaren arazoa bistakoa da eta inork ez du zalantza jartzen. Azken aldi honetan merkatua erabat gelditu da. Ez da etxe bizitzarik ateratzen merkatura. Gobernuak dio, etxe bizitza plana landuko dela APOa onartzen denean, baina APOa ez da onartu eta atzeratuta dago. Bestalde, logikoena litzateke gure ustez, etxe bizitza planak APO baldintzatzea eta ez aldrebez. Argi dagoena da arazoa gaur-gaurkoa dela, eta APOak edo ustezko etxe bizitza planak ekarritzakeen konponbideak ez direla beralakoak izango. Urteak pasa beharko dira balizko konponbide horien eraginkortasuna ikusteko. Baina bitartean, gurean badago gazte eta ez hain gazte etxe bizitza topatzen ez duena. Duela urte batzuk eginiko azterketa batek esaten zuen, Getxon 900 etxe huts merkaturagarriak baino gehiago zeudela. Etxe huts horiek mobilizatzeko plangintza oso bat proposatzera gatoz, hainbat neurri uztartzen dituena. Gure ustez, alokatzaileari segurtasuna eman behar zaio. Hori baita euren kezka nagusia. Segurtasun ekonomikoa, juridikoa eta teknikoa. Horregatik arlo guzti horiek landuko dituen zerbitzu berria sortzea proposatzen dugu. Baina etxe hutzen jabeek balizko alokatzaileak izan daitezkeenak gizartearekiko ardura bat ere badute. Beraz, zerga hobariak eta zerga gainkargak uztartu behar direla uste dugu.
Diru laguntzak ere erabili beharko ditugu, baina diru laguntza horiek alokairu prezioak finkatzeko baliegarriak izan behar dira. Beraz, udala alokairu indize gidaria sortzea proposatzen dugu, eta aldi berean etxebizitzak merkaturatzeko diru laguntzak ezarri. Baina maizterrak ere babesa behar du. Horregatik proposatzen dugu alokairurako laguntza bulegoa sortzea eta horrekin batera alokatzaile eta maizterran arteko bitartekaritza zerbitzua jartzea. Jakin badakigu, proposatzen duguna ez dela behin betiko konponbidea. Konponbidearen pausu bat besterik ez, baina dugun premiari erantzunez ezarri daitezken neurriak direlakoan gaude. Beraz, osoko bilkura honi akordiorako puntu hauek proposatzen dizkiogu. 6 hilabeteko epean, udalak alokatzaileentzako laguntza zerbitzua ezarriko du, zeinak segurtasun juridiko, ekonomiko eta teknikoan lagunduko diena eta alokatzaileen egoera erraztuko duena. Etxe hutsak alokairua jartzeko udal zerga sistema baimentzen dituen hobari guztiak aztertu eta ezarriko dira 6 hilabeteetako epean. 2024ko osean, udalak maiatzaren 18ko 4/16 arau foralak bere 10. artikuluaren 9. puntuan aurreikusten duen 50%ko gainkarga ezarriko da, aipatu artikuluak ezartzen duen baldintzetan. Ekainaren 18ko 3/2015 etxebizitza legeak bere 57. artikuluan aurreikusten duen etxe hutsei kanona ezarriko da 6 hilabeteko epean. Ekainaren 18ko 3/2015 etxebizitza legeak ematen dituen aukera guztiak arakatu eta ezarriko dira. Etxebizitza konpontzeko eta alokairua jartzeko diru laguntzak ezarriko dira 6 hilabeteko epean. Etxebizitza handiak zatitzeko eta gutxienez bat alokairua jartzeko diru laguntzak ezarriko dira 6 hilabeteko epean. Higiezinen ondastuneko agentziak eta eraikitzaileak, maizterren elkarteak eta gazte erakundeak entzun eta gero, udalak alokairu udal indize gidaria ezarriko du zeinak diru laguntza guztiak baldintzatuko dituen. Alokairuaren bulegoa sortuko da maizterrak laguntzeko eta aholkatzeko. Baita alokatzaileak laguntzeko eta aldibien arteko bitartekaritza lana egiteko ere. Eraikitzaile egiezin agentzien maizterren elkarte gazte eragile eta beste eragile sozialekin batera, etxebizitza udal kontseilua eratuko da alderdi politiko guztien parte hartzearekin. Bueno, erreza da, 2016 urtean, errepikatu nahi dut urtea, lortu genuen Eusko Alderdi Jeltzalearekin eta PSErekin akordio bat, eta akordio horrek zigoen etxe bizitza hutsen zentzua egingo zela udaletxean, edo Getxon. Zentzu hori egin zan, eta horren ondorioz kalkulatu egin ziren Getxon 900 bat etxe bizitza zeudela hutsik, baina alokairuan jartzeko modukoak. 7 urte pasatu dira, eta azken urte hauetan udal gobernutik behin eta berriro esan zaigu etxe bizitza hutsen definizioan segurtasun juridikoa bilatu behar zela, eta horretarako hornikuntza enpresekin harremanetan ari zirela. Gaur eguneko egia gordina da. Getxon ez dagoela alokatzeko etxe bizitzarik, baina badago etxe bizitza hutsik. Duela gutxi ikusi dugun iragarki batean, Portuzarrean 45 metro karratuko etxe bizitza bat 1.800 eurotan alokatzen zen hilabetean. 45 metro karratu 1.800 euro. Egoera onartezina gure ustez. El problema de la vivienda en Getxo no se va a solucionar. Getxoko etxe bizitzaren arazoa ez da konponduko alokatu daiteken etxe bizitza hutsaren mobilizazioaren bakarrik, baina jakina urrats garrantzitsua izan daiteke eta azkar egin daiteke. Gobernu taldearen ikuspuntutik, APOak etxe bizitzaren arazoari irtenbideak emango dizkio, baina gu ez gaude ados. Eta ados egonda ere, badakigu APOa geldiri dagoela. Eta geldirik egongo ez balitz ere, APOak planteatzen dituen ustezko konponbidea gauzatzeko urteak beharko lirateke. Eta, tarte horretan, biztanleria galtzen jarraituko dugu. Getxok zahartzen jarraituko du. Hala, bere soziologia aldatzen jarraituko du eta onartu ezin dugun gainbera batean murgilduko gara. Mozio honetan planteatzen duguna eta aurrekontuei egindako zuzenketetan ere planteatu duguna, utzi dauden etxe bizitza mobilizatzeko plan bat egitea da. Hainbat alderdi kontutan hartun da. Alde batetik etxe bizitzen jabeei segurtasun juridiko, ekonomiko eta tekniko eskaini nahi diegu, alokairu errazteko, eta bestetik maizterrei segurtasuna, informazioa eta aholkularitza eskaini nahi diegu. Elkarlanean
lanean aritzea planteatzen dugu euren eskarmentuan oinarrituta, gazte erakundeak entzunda, eraikitzaileen proiektuak aztertuta, alokairu indize gomendatu edo gidaria sortu zeinak gida moduan arituko den diru laguntza kontuetan eta beste hainbat arlotan. Y también debemos actuar en el... Zer garloan ere zerbait egin beharra daukagu. Egun araudiak aukera ematen du OHZ-ari 150ko errekargoa aplikatzeko. Urtarrilaren batean inor erroldatuta ez duten etxe bizitzetan. Errekargo hori orain aplikatzen badugu, ezingo da hobeto esan da 2024 urtarrilen batetik aurrera aplikatu, baina bai 2025etik aurrera. Eta horrela erroldatzakatzak zuzenduko ditugu. Izan ere ikusi genuen Getxon 2005 etxe bizitza daude non pertsona bat erroldatuta izan behar duten eta ez da horrela zen. Bestalde, etxe bizitzari buruzko euskal legeak 10 euroko kanona ezartzen dio bere funtzio soziala betetzen ez duen etxe bizitza utz bakoitzari. Kanon horren ezarpena atzeratzen ari da, arrazoi batengatik edo besteagatik. Euskal legea defendatzen dituztela diotenek eta usteko eskumen inbertsioen aurka egiten dutenek, ez dituzte lege horiek garatzen. Aplika ditzagun, hori da gure proposamena, eta egin dezagun orain. Ikusi behar ditugu, diru laguntzak etxea konpondu eta txukuntzeko, eta konpondu eta txukundutako etxe horiek alokairua jartzeko, edo etxe handiak zatitu eta zati bat behintzat alokairuan jartzeko. Eta egia da bestalde Eusko Jaurlaritzak alokairua laguntzeko politika batzuk badauzkala. Baina politika horietan ezartzen diren prezioak eta mugak, Getxo kanpoan uzten dute behin baino gehiagotan. Ikusten baldin bada ere Jaurlaritzak egiten duen politika laguntzeko bideak daudela aurrera. Bada esango duenik jabetza pribatuaren kontra aritzen garela, baina ez da egia. Eta hala ere, ezin dugu ahaztu jabetza pribatua ez dela mugagabea, eta jabetza pribatuak beren bete beharrak dakartzala. Bada esango duenik etxe bizitza hutzen jabeak laguntzen ditugula, eta ez dugu katuko, baina ez da hori orain gure kezka nagusia eta gure helburu nagusia argi dugu. Eta helburu garbia da, hutsik dauden etxe bizitza merkaturatzea. 900 bat dira, eta inork ez du pentsaten guztiak merkaturatuko ditugunik, baina 120 lortuko bagenu politika arrakastatzu baten aurrean geundeke. Orain egin ditzakegun politikak dira, azkar ezartzeko modukoak eta epe laburrean eragina izan dezaketenak. Alokairuaren merkatua astindu behar dugu, eta batez ere gure gaztei aukerak eman behar dizkiegu. Proposatzen dugun plangintza honek egiten diren beste politika batzuk osatu dezake. Eskerrik asko. Benito jauna. Sí, gracias, señora. Eskerrik asko alkate anderea. Ondo da, ukaezina da oso larria dela etxebizitzaren egoera Getxon. Udal inkestak adierazten du, izan ere, gure herritarren kezka nagusia dela. Egoera hau baldintzatzen dute presio altuek, bai erosketan, bai alokairuan presioak oso altuak direlako. Horren ondorioz, hain zuzen ere, familia gazte asko kanporatuta daude, udalerritik kanpo joan behar dira, ezin dituztelako presio altu horiek ordaindu. Eta horrez gain, badaude beste familia batzuk hemen bizi direnak, bere egunerokotasunean eta hilabetearen amaierara heltzeko fakturarik altuenetako batzuk ordaindu behar dituztenak. Alokairua oso altua delako, Bizkaiko altuenetarikoa. Hain zuzen. Egoera hori gora bera eta etxebizitzaren egoera larria bada ere Getxon, zer ikusten dugu? Ba, gure udalerrian 900 etxebizitza baino gehiago daudela utzik, hori gertatzen da. Eta merkaturatuko balira hori guztiak, zalantzarik gabe, efektua izango lukete etxebizitzaren merkatuaren prezioetan. Horregatik, beharrezkoa da, baina premiazkoa ere bai egoera honetan zerbait egitea. Nire taldetik proposatu genuen legegintzaldi honen hasieran neurri pakete bat. Premiaz erantzuteko egoera honi. Horren barruan sartzen ziren neurriak mugiarazteko utzik dauden etxebizitzak. Hain zuzen ere, neurri horiek jasotzen dira jada Euskal Dekretuan, utzik dauden etxebizitzen dekretua sari naiz. Egia da, akordio batera heltzeko eta aurrera ateratzeko eskatu zela
getxo adierazteko tentsiodun gune bezala, edo gune tentsiodun bezala eta puntu hori kendu zen. Baina horrek ez du esan nahi etxe bizitzaren egoera larria ez denik eta utzik dagoen etxe bizitzaren egoera larria ez denik eta desagertu denik. Euskal Herria Bilduren mozioari dagokionez, proposamen batzuk jasotzen dira, guk partekatzen ditugunak nola ez. Adibidez, kanonaren kontua partekatzen dugu. Egia esan, azalezina da. Ezin da azaldu egoera honetan kanona ez aplikatzea, ez getxon, soilik baizik eta beste udalerri askotan. Erreferentzia indizearen proposamena ere erabilgarria iruditzen zaigu. Eta hirugarrenik, bulegoaren proposamenarekin ados gaude. Bulegoaren helburuak apur bat desberdinak izan daitezke, baina guk ere defendatu genuen proposamen hori neurri paketean eta guk ere proposatu genuen hori sortzea 2024ko aurrekonturako bihar eztabaidatuko duguna eta bozkatuko duguna. Hala eta guztiz ere, 10 erabaki puntu horietan badaude beste batzuk partekatzen ez ditugunak. Lehenik eta behin, aipatzen da inmobiliarien kontua eta eraikuntza enpresen kontua. Aipatzen da sartu beharko liratekela horiek eragileen barruan. Hau da, esaten da udalak kontsultatu beharko diela horiei eta batzordean sartu beharko dituela eta horrek zalantzak sortzen dizkigu. Horrez gain, uste dugu, nire ustez, gehiegi azpimarratzen dela babesa ematea edo laguntza ematea maizterrei. Merkaturatzeko bere etxe bizitzak. Babes gehiegi eskaintzen zaie horiei mozioan. Eta horrek filo bikoitza izan dezake. Sinesmen bat dago. Ematen du, maizterrak, pertsona eta familiak normalak direla eta bere soldata eta pentsioa osatzen dutela alokairu batekin. Baina, ikerketek esaten dutena kontuan hartzen badugu, adibidez, txosten bat egin zuen Hidra kooperatibak, cómo afectar al control al precio del alquiler a los caseros, eta Espainiako maizterraren profila desberdina da. Hau da, sinesmen horretatik aldentzen da. Txostenaren arabera, hain zuzen ere, alokairuan dauden etxe bizitzen jabeak eskasak dira, 6% ez dira heltzen, 18 urteko biztanleen artean ez dira 6% heltzen gure herrialdean, eta oro har, pertsona horien diru-sarrerak altuak dira. Pisuaren errentaz gain. Normalean, 57.000 euro baino gehiago kobratzen dituzte urtean. Batez beste, hori kobratzen dute. Beraz, nik ez dut uste... Horrelako errentak dituzten biztanleei gure ustez ez dizkigu hainbeste babes eman behar. Horregatik, asko pentsatu ostean, abstenitu egingo gara mozio honen aurrean. Eskerrik asko. González jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, ya hemos debatido más veces la cuestión... Behin baino gehiagotan eztabaidatu dugu etxebizitzaren gaiaren inguruan getxon eta alderdi gehienok identifikatu dugu arazo eta erronka handia dela etxebizitzarako sarbidea getxon, merkatua oso garestia delako bai alokairuan bai erosketan. Eta alderdiok zenbait neurri proposatu ditugu etxebizitzan horregatik hain zuzen ere. Aurreko agintaldiaren amaieran, etxebizitzarako plan estrategiko bat argitaratu zen eta bertan jasotzen ziren mozioan aurreikusitako neurri gehienak. Gainera, kasu askotan, neurri horiek irailean ekarri zituen Elkarrekin Podemosek osoko bilkurara. Etxebizitzarako sarbidea kezka bat da eta alderdi guztiok adierazi dugu kezkatuta gaudela horrekin. Kezkatuta gaude eta okupatuta gaude. Horregatik hain zuzen ere, sozialistok uste dugu garrantzitsua dela apoa sustatzea. Horrek aukera emango du abiarazteko zenbait etxebizitza. Horietatik bi eren babes araubidean egongo dira. Apoarekin batera etxebizitza plan bat onartuko da eta horren ardatzak aurreko agintaldian argitaratu ziren eta hori lotuta dago mozioan planteatutakoarekin. Lehenengoan planteatzen da etxebizitza udal unitatea sortzea. Bigarren ardatzean diseinatzen da plangintza esku hartu ahal izateko utzik dauden etxebizitzetan. Bigarren ardatzean adierazten da zein den udalaren papera etxebizitza publikoa sustatzeko eta horrez gain plangintza jasotzen da. Hau da, diagnostikoa partekatzeaz gain
Badugu plangintza bat estrategikoa dena gainera, eta mozioan aipatzen den gehienari buruzko akordioa badago. Edonola ere ez dugu alde bozkatuko, ados egon gaitezke neurri gehienekin. Batzuk araua dira, baina badaude beste batzuk ezin direnak aplikatu epe laburrera. Baina lehenengo puntuarekin ez gaude ados, izan ere lan egin behar dugu Eusko Jaurlaritzarekin batera. Eta ez litzaiguke gustatuko zerbitzu paraleloak sortzea. Eta alokairua mugiarazteari dagokionez alokabidek ez badu mugiarazten, presioa altua delako, lankidetzan aritzeko aukerak bilatu behar ditugu zerbitzu honekin. Optimizatze aldera besterik gabe, mila esker. Eskerrik asko, Lekerika jauna. Muchas gracias. Eskerrik asko, alkate anderea. Buenos días. Egun on guztioi. Nosotros vamos a empezar, al igual que ha hecho el resto de los grupos. Gainerako taldek bezalase, hasteko, hauz esango dugu. Zalantzarik gabe, arazo bat dago, etxe bizitzaren alorrean gure udalerrian. Arazorik nagusietako bat da, eta azkenengo inkestaren arabera, udalak egindako azkenengo inkestaren arabera, arazo nagusia da, Andramarin, arazo nagusia da, Negurin eta Algortan, eta bigarren arazoa da aparkalekua eta gero areetan. Ez dut ezer berririk esango, honen inguruan, ez dut ezer aparta esango. Etxebizitzaren gaiak eragiten die administrazio publiko desberdinei eta ez soilik Getxoko udalari eta gustatuko litzaiguke laburpen txiki bat egitea, azaltzeko zer gertatzen ari den azken aldian. Ez gaude ados EH Bildurekin. Gero azalduko dugu zergatik. Esaten dute EH Bildutik egungo arazoa dela, baina etxebizitzaren arazoa luzaro existitu da hemen Getxon. Baina, aipatu nahiko genuke, etxebizitza legea indarrean sartu denetik nazio mailan, alokairuaren eskaintza ehuneko 30 erori dela. Igo dira aldi baterako alokairuak, murriztu dira ehuneko 12 mugagabeko alokairuak, eta prezioak igotzen ari dira IPCA KPIa baino gehiago. Etxebizitza legea onartu zen EH Bilduren babesarekin eta horrek ez du arazoa konpondu. Arazoa luzetik zetorren, baina orain larriagotu egin da arazoa. Zioen azalpenean borroka egiten da etxebizitza planaren eta apoaren artean, eta hemen kontua ez da etxebizitza plan bat egitea, hori oso ondo dago bai noski, eta arazoa ez da plana egitea edo ez. Kontua da gero ez dela egikaritzen eta hori da azkenean larriena. Eta berriro ere esango dugu, azkenengo pleno batean esandakoa, 2009 urtean EAJak eta sozialistek etxebizitza plan bat sinatu zuten eta gaur egun, Ia 2024an gauden honetan, San Nikolaseko etxebizitzak ez dira egin, Zubiletako etxebizitzak ez dira egin, Konporteko etxebizitzak ez dira egin, eta Iturribarrin oraindik ere falta dira etxebizitzak. Benantiozen adibidez etxebizitzak ez dira egin, Ormasan falta dira etxebizitzak, aurreikusitakoarekin alderatuta. Beraz, oso ondo dago etxebizitza planak egitea, baina arazoa hor dago. Eta hauze, gobernu taldearen utzikeriaren seinale da, gure udal gobernuen utzikeriaren seinale da, eta ez da egikaritu etxebizitza planean aurreikusitako guztia. Hala, aipatzen da, utzik dauden etxebizitzak mugiarazi beharko liratekeela, eta ados gaude adibidez 6. puntuarekin. Bertan, aipatzen da, dirulaguntzak eman beharko genituzkeela alokairua sustatzeko, eta beste puntu batean, aipatzen da, pisu handiak zatitu beharko liratekeela. Guk alegazioak aurkeztu ditugu apoan, 100 baino gehiago, eta guk proposatu duguna bideragarriagoa da horrela, errazagoa da pisuak banatzea. Hala, gobernu taldeak proiektu bat du, lantaldeak proiektu bat du, eta bere proiektu hori ez da oso handizalea, eta gure alegazioarekin orain egingarriagoa da pisu handiak banatzea, edo pisu handi gehiago banatzea, hau da, ez ditugu hainbeste muga jartzen. Hasierako testuarekin alderatuta noski. Badaude beste puntu batzuk, EH Bilduk aipatzen dituena, eta badaude abian. Bigarren puntuan, aipatzen da aztertu beharko liratekeela zerga sistemak ematen dituen aukera utzik dauden etxebizitzak alokairuan jartzeko. Badago obari bat, udalak aplikatzen du obari hori, eta aurrekaria ez da izango, baina obari gehiena aplikatzen du udalak. Beraz, espero dut gehiegi ez aztertzea, batez ere, kontuan hartuta zerga gehiegi biltzen dituztela.
Eta espero dugu hobarian murriztea. Gehienekoa aplikatzen dute, 50%koa aplikatzen dute hutsik dauden etxebizitzen eremuan. Eta berriro ere, EH Bilduk azpimarratzen du errekargua ezarri beharko genukeela. Eta Elkarrekin Podemosek aipatu du nortzuk diren normalean hutsik dauden etxebizitzen jabeak, baina egin beharko genuke analisi oso simple bat. Datuak aztertu beharko genituzke. Batez besteko OHZ, Getxon, 350 eurokoa izan daiteke, ezta? Gutxi gora bera. 400 euro batez beste, etxe bizitza normal batean, esan genezake. Aplikatzen badiogu 50%ko errekargua, jabeak ordaindu beharko lituzke beste 175 euro. Por pagar ese recargo, no creo que vaya Errekargu hori ordaintzeagatik ez dut uste jarriko lukeela bere etxebizitza alokairuan. Kanona ez da inon aplikatzen eta azkenengo bi esaldiak. 8. puntua guretzat ez dago argi. Uste dugulako alokairuaz gain kontuan hartu beharko dela horien errenta, maizterren errenta. Bigarren txanda. Esaldi bakarra, ez dut aurreikusita gero hitz egitea. Beno, baitz egingo dut gero. Bai, bale? Baitz egingo dut gero, berriro? González jauna. Bai, egunon. Bueno, no es la primera vez que... Ez da lehenengo aldia, EH Bilduk horrelako mozio bat aurkezten duela hutsik dagoen etxebizitzari buruz. Antzeko edukia zuten aurreko mozioek eta erantzuna noski antzekoa izango da, eta ez da oso originala izango, ez da sorpresa ere. Ez da lehenengo aldia eta edukiak antzekoak dira, baina testuingurua aldatu da, hori bai. Orain, bi etxebizitza lege ditugu. 2015ko legea eta Espainiako 23ko legea ditugu. Bi lege berriak dira. Eta, bai, bi lege horiek EH Bilduk onartu ditu. Eta kasu horietan ez da kezkatuta egon eskumenen inbasioarekin. Zenbat artikulu daude lege horietan eragina dutenak Getxon. Dekretu hori ezin izan da ezarri 2 urteren buruan, udal desberdinetan. Gobernatzen duten alderdiak gora behera, eta ezinezkoa izan da paperak dena eusten duelako. Eta horrelako irizmena duten legeak babesten dutenek simulazio egin beharko luketelako. Eta askotan, jendeak ez badu hori egiten ematen du, ez daudela oso kezkatuta gaiarekin. Ez dakit zergatik ez duen inork aipatu, nik aipatu baino lehen, tentsioa duten gunen errolda argitaratu dela. Eta Getxo tentsioa duen gune bat da. Eta gainera, egoera berezian dago, eta horrek ez du esan nahi, ez dakigunik etxebizitzarako sarbide arazoa dagoenik, bereziki gazteentzat eta baliabide gutxiago dutenentzat. Eta guk proposatzen dugu horri aurre egitea apoaren berrikuspenetik bertatik. 2.200 etxebizitza eraikiko dira, eta tasatutako beste hainbeste etxebizitza eraikiko dira. Eta akordio proposamenari dagokionez, oro har proposatzen dute bikoiztea etxebizitza saila Eusko Jaurlaritzarena. Horrek ondo funtzionatzen du. Eta udalerri desberdinen arazoei aurre egiten die. Eta nik uste dut ondo funtzionatzen duela arlo horrek. Adibidez, Ordizia bezalako udalerri batzuetan, EH Bildu gobernatutako horietan, etxebizitza unitateak desegin dituzte. Eta zuek proposatzen diguzue bikoiztea. Gaur egun, pizgarriak ematen dira alokairurako. Eta hori egiten du jada Eusko Jaurlaritzak bere ekimen eta programa desberdinen bitartez. ASAP, Bizigun eta Gaztelagun. Gainera, koordinazioan lan egiten dugu Eusko Jaurlaritzarekin alokabideren bitartez. Eta hori aztertuta ikus dezakegu baditugula baliabide egokiak etxebizitzaren eremuan. Horrez gain, mozioan planteatzen dituzte beste neurri batzuk legezkotasunetik urrun daudenak. Adibidez kanonarekin eta OHZ-arekin lotutakoak. Ikusiko zenuten bezala, badaude EH Bilduk gobernatutako beste udalerri batzuk Astigarraga bezala zergak itzuli behar izan dituztenak. Eta Donostian eta Bilbon aztertzen dituzte bide desberdinak, baina ez dituzte guztiak erabiltzen. Eta Alderdi Popularretik esan den bezala, OHZ-aren kasua, batez beste 400 euroko OHZ daukagu. Eta 280 euro ingurukoa da ohikoena. Eta pentsatzen badugu, jabeek, ordaindu beharko luketela hori, hau da, gure jabeak ez dira Espainiako jabeak bezalakoak.
Ez dira jabe handiak, baizik eta familiak eta jabe txikiak normalean. Eta ez dut uste merkaturatuko dituztenik 150 euroko errekarguagatik. Edonola ere badaude neurri eraginkorrak utzik dauden etxebizitzak mugiarazteko eta horiek fiskalak izan beharko dira. Hobariak eta grabamenak aplikatuz edo errekarguak aplikatuz eta zentzu horretan udal administrazioak ez du eskumenik. Euskal etxebizitza legeak gainera zailtzen du kudeak eta hori egitea eta etxebizitzak utzik daudela adieraztea zailtzen du legeak eta horregatik kanonaren aplikazioa zailagoa da kasu hauetan. Kanonaren aplikazioa oso garantista da, nola ez, eta horrek behartzen gaitu dokumentuak biltzera eta hori ez dator bat datuen babesaren legearekin. Eta etxebizitza legeek ez dute aurreikusi arazo hori nola zuzendu. Gainera, kasu batzuetan nahikoa da jabearen erantzunkinzupeko adierazpenarekin, esateko bigarren etxebizitza dela eta horrela, ez genuke aukerarik izango mugiarazteko etxebizitza hori eta nire hitzaldia amaitzeko etxea bilduk babesten ditu legeak kezkatu gabe bere aplikazioarekin eta kontuan hartu gabe horrek zer nolako eraginak dituen praktikan. Eta nire ustez marketing eta publizitate egintzak dira. Eta horrela ez diote konponbiderik ematen benetako arazoi, mila esker. Eskerrik asko. Bueno, voy a ir. ¿Por qué incluir a constructoras inmobiliarias? Zergatik sartu inmobiliariak eta konstruktorak ez zaigu gustatzen baina ezagutzen dute merkatua eta esperientzia daukate. Eta gure helbururako, hau da, utzik dauden etxebizitzak mugiarazteko baliagarriak izango lirateke. Eta egon naiteke ados EAJak esandakoarekin. Erreferente geografikoak jaben tipologiari dagokionez ez da oso egokia. Elkarrekin Podemosena eta gurea desberdina da. PSeri dagokionez ez dago etxebizitza plan estrategikorik. Entregatu zitzaiguna aurreko legegintzaldiaren amaieran zirriborro bat da, eta hor dago, zirriborro bezala. Ez dago etxebizitzarako plan estrategikorik. Denbora askoan, esan digute etxebizitza plana apoaren zain zegoela, eta orain alderantziz dela esaten dute, eta orain etxebizitza plana apoaren zain dagoela esaten da berriro ere. Apoaren inguruan ari gara, eta ez dugu zalantzan jarriko. Baina denok dakigu ez dela urtebete baino lehen onartuko, eta bere eraikuntzak sortu ahalko ditu 5 urteko epean kasurik onenean. Beraz, 6 urtez ari gara, eta orain daukagu etxebizitzaren arazoa, ez 6 urte barru. Apoa ona bada, 6 urte barru helduko da, baina orain zer egingo dugu? Ematen du, ikusten dugula, lapurtzen digutela, etxea eta bakoitzak erabakitzen duela zer egin, lapurrek etxea hartu bitartean. Eta ez gaude harrituta, ez gaude ados. Alderdi Popularrarekin etxebizitzaren eremuan, ez gaude harrituta. Hori espero genuen, noski. Baina gero, EAJak grazia egiten digu beti. Aipatzen dira oztopoak, eta EAJak esaten du oztopoak daudela 2015ko etxebizitza legearekin, eta EAJ izan da oztopoak jarri dituena etengabe lege hori garatzeko. Aipatzen da, akats bat dagoela, eta hobekuntzak egin behar dirila etxebizitza legean, 23an onartu delako lege hori, eta bai noski. Nor pentsa dezake Romoko etxebizitzak eta sugatzartekoak egoera berean daudela, ezin da mugatu alokairua arlo horretan. Edo nola ere. Aipatu ditugu etxebizitza hutsak, eta esan dugu mugiarazi nahi ditugula. Aipatu dira proiektu batzuk, eta Eusko Jaurlaritzak ondo funtzionatzen duela, esan da, bai, agian udalerri ertainetan eta txikietan funtzionatzen du Eusko Jaurlaritza, baina begibistakoa da, getxon Eusko Jaurlaritzaren politikek ez dutela funtzionatzen. Eusko Jaurlaritzak alokairu mugak esartzen ditu, baina horrek usten ditu kanpoan getxoko alokairua. Eta horregatik proposatzen genuen erreferentziazko indizea sortzea. Ez dago diru laguntzarik hortik gorako alokairuak dituzten pertsonentzat. Hori da benetan gakoa kasu honetan, eta horrez gain, EAJak joera du esateko zer egin den ordizian eta errenterian. Eta ez dakigu, ez dakit zer egin duten ordizian eta errenterian. Ez nagoelako kezkatuta horrekin, nik getxon nago. Eta guk neurriak proposatzen ditugu getxorako, eta beti egotea ezer egin gabe ez da onuragarria izango arazoa konpontzeko. Eskerrik asko, Benito jauna.
Sí, gracias. Bai, eskerrik asko alkate anderea. Ez nago ados. Jabeen tipologia ez da indesberdina Euskadin eta Estatuan. Ez nago ados. Txosten bat aipatu dut eta kalkuluetatik kanpo uzten ditu pertsona juridikoak eta soilik zentratzen da pertsona fisikoetan. Hau da, etxeetan zentratzen da. Eta hori zehazten da, txostenean bertan nahiko interesgarria da, esan behar dut, bai. Nik ez dut uste hutsik dauden etxe bizitzen arazoa, segurtasun ezaren arazo bat denik. Jabeentzat noski, hau da, ez du esan nahi jabeek ez dutenik segurtasuna. Segurtasun hori bermatzen da Alokabideren programarekin, baina zein da arazoa? Alokabideren programaren arazoa da ez dela bermatzen errentagarritasun handia. Hala, maizterrek errentagarritasun handia dute alokairuan jartzen dituztenean etxe bizitzak Getxon edo Euskadin orokorrean prezioak altuak direlako alokairuaren merkatuan hemen Getxon. Eta hori ez da bermatzen, segurtasuna bermatuta dago, segurtasuna bermatzen du Alokabidek. Eta Zorrialek Erika jaunak Alderdi Popularreko bozeramaileak esan du, batezbesteko OHZ eta 300 eurokoa dela Getxon urtean. Bai, zifra egokia izan daiteke eta ez naiz horretan sartuko, baina batezbesteko errenta alokairuan 850 euro dira hilean gure udalerrian. Hau da, hilabeteko errentarekin ordaindu duzu OHZ 3 urterako. Ez dut uste errekarguek aurrezkiak zapustuko dituztenik familientzat. Mozioaren zehetasunak ez dira arazoa gure udalerrian. Gaur egun gaitezke ados batzuekin eta beste batzuekin ez. Baina nik uste dut arazoa dela gobernuak ez duela ezer egiten hutsik dauden etxe bizitzak mugiarazteko. Ez dute ezer egiten horren inguruan eta bai, hauteskundeetan etxe bizitza plana iragarri zuten eta hor geratu da tiradera batean. Eta hutsik zeuden etxe bizitzaretarako proposatzen zuten errolda bat egitea, hau da zenbatzea, baina ez zuten proposamenik egiten, konponbiderik ez zuten proposatzen kanona dugu. Eta 150ko deskontuak aipatzen dira, baina zer ikusten dugu, baniatxo enteratu nintzen, Batzar Nagusietan Bizkaian eskatu genuela aldatzeko foru araua horrelako igoerak aplikatzeko, hutsik dauden etxe bizitzen OHZ-etan eta EAJak, Alderdi Popularrak eta Alderdi Sozialistak aurka bozkatu dute, horren aurka bozkatu dute, beraz azaldu zergatik Alderdi Sozialistak horren aurka bozkatzen duen estatu mailan hori adostu badute, nik ez dut ulertzen. Eta uste dut horrela ez diogula mesederik egiten gure helburuari. Gure helburua da hutsik dauden etxe bizitzak mugiaraztea eta neurri eraginkorrak ezarri beharko genituzke. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Bai? Zorrialek Erika jauna, zeuria bigarren txanda. Bai, eskerrik asko alkate anderea. Lehen ez dut aukerarik izan nire hitzaldia amaitzeko eta orain egingo dut. Gustatuko litzaiguke zerbait argi ustea. Bilduren iruzkinak grazia egiten dit. Niri ez dita sola beste udal batzuek egiten dutena, naiz eta nire alderdiak gobernatu. Baina, zerbait egiten duenean Bilduk eta hori positiboa denean esaten dute aplikatu behar dela. Kanonaren kasuan gauza bera, ez da? Zuek proposatu duzue puntu batean, eta ez dago udalik hori jarri duena. Ez du, inork egin, Bilbon egin nahi izan zuten, baina ikusi zuten oso konplexua zela, konplexu egia. Beraz ez dute inon egin. Beraz, kontraesankorra dela, uste dugu. Ez dakite Bilduren asmoa den, baina positiboa da, hutsik dauden etxe bizitzak mugiaraztea. Eta lankidetzan ibiltzea, lankidetza publiko-pribatuan, egokia iruditzen zaigu. Baina, etxe bizitzaren udal kontseilua ez dakit, agian ez da hori egokiena, agian hori ez da konponbidea. Guk zer uste dugu? Guk uste dugu, arazoa hor dagoela, noski, begibistakoa delako. Mozioan jasotako proposamen batzuk positiboak direla uste dugu. Baina horietako gehienak, eta 10 puntuko mozioa da, horietako gehienak ez ditugu partekatzen. Horregatik, hain zuzen ere, guk aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, González jauna. Bai. Bueno,
Alderdi Popularrak esan duen bezala, nik esan nahi dut, etxebizitzaren arloan lan egiten dela eta gauzak egiten ari direla. Horren seinale da, aztertzen dugula beste udal batzuek egiten dutena. Bai hemen, bai estatuan, utzik dauden etxebizitzak mugiarazteko egiten dutena aztertzen dugu eta adibideak jartzen ditut denok ditugulako zailtasun berberak eta ez dira politikoak baizik eta kudeak eta zailtasunak, legeek ezarri dituztenak eta normalean ez nahi sartzen zioen azalpenera. Nik uste dut argudio politikoak direla eta zuen ideologiarekin lotutakoak direla uste dut. Akordio puntuetara joaten naiz, baina oraingoan behartuta ikusten dut neure burua zioen azalpenera jotzeko. Ez delako oso sakona eta ez delako oso zehatza. Horrela zehaztu du EH Bilduk edo horrela kudeatu du EH Bilduk APOaren berrikuspena. EH Bilduk esaten du etxebizitza plana egin behar dela eta gero APOa berrikusi planaren arabera, etxebizitza planaren arabera. Hala, EH Bilduk ez dakit aztertu dituen 300 plano baino gehiago. Hor, elementu guztiak aztertzen dira. Plano horietan, elementu eta alderdi guztiak aztertzen dira zehatz-mehatz. Eta gainera, luzati batzuk zehazten dira zeinetan udalarenak izango direnak zehazten diren. Lurzoruaren legeari jarraiki. Hor, adierazten da non egongo diren babeseko etxebizitzak. Hori da etxebizitzaren plan bat, eta beste partea apiriletik duzu eta horrela ikus dezakegu EH Bilduk eskatuta dagoela baina modu inpostatuan. Kontraesankorra da bere jarduketa eta plangintza kontseiluan aurkeztutakora jotzen dut. Batzuetan alde egiten dute eta beste batzuetan aurka egiten dute gai berberak planteatzen direnean. Eta horren bestez, eragin handia izango genuke eskaintzan. APOa da, tresna egokia aukera emango duena lurzoruak etxebizitza planaren menpe jartzeko. Eta, hasierako berrikuspenean jartzen dira konpromisoak eta berme nahikoak, errealitate izan dadin etxebizitza plana. Helburua da, babes publikoko 2.300 etxebizitza egitea eta tasatutako 800 etxebizitza egitea. Mozioaren bozketara pasatuko ginateke, mozioaren aldeko bozkak, EH Bildukoak, kontra, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea, abstentzioak Elkarrekin Podemos. Honekin batera onartua geratzen, beraz 182. puntura pasatuko ginateke EH Bildu taldearen mozioa itsasadarra azpiko tunelaren proiektua gelditzeari buruzkoa. Bai, Bilbao Andrea. Egunon guztioi. 2020 urteko irailean Bizkaiko Foru Aldundiak Artasako biribilgunea eta Baiontikoa itsasadarra azpiko tunel batekin lotzeko proiektua diseinatzeko lizitazioa egin zuen, 10,5 milioi euroko kopuruarekin. Momentu honetan proiektua erredakzio fasean dago. Ingurumen txostena aurkeztu berri da eta Bizkaiko Foru Aldundiak iragarri du hurrengo urteko udazkenean hasiko direla lanak. Foru Aldundiaren arabera, tunel honek aurre egingo dio Arrontegiko zubian bizi diren trafiko arazoei eta supersurraren bigarren fasearen jarraipen modura hartzen dute. Proiektuak 400 milioi euroko aurrekontua izango du, gain kostuak kontutan hartu barik, eta autoen erabilerari erabateko lehentasuna emango dio. Proiektuak berak onartzen du Artasa inguruan trafikoa eta zarata handituko dela. Eta ez du zehazten bizikletentzako loturatik izango duten eta agerikoa da Artasako parkean, lehioa izan arren, Getxoko herritar ugari erabiltzen dutena, izango duen eragina, baita Artasa Romoko institutoko patioan ere. Proiektuak ezin egona eta kezka sortu du Artasako birigunearen inguruan bizi diren auzokideengan, Antigo Golf, Neguri eta bar, eta baita Artasa Romo institutuan ere. Alegazioak aurkeztu dizkiote proiektuari, eta oso kezkatuta daude proiektuak euren etxebizitza inguruan sort ditzakeen arazoengatik. Oinezkoentzat loturak nolakoak izango diren, parkea nola geldituko den, zarata handituko den, trafiko arazoa sortuko diren, espaloietan arresia sortuko diren, eta bar luze bat.
EH Bildutik ere kezka hori partekatzen dugu, eta gure ustez, mugikortasunean bestelako lehentasunak izan beharko genituzke proiektu honen aurretik. Garraio publikoa hobetu, metroaren maiztasunak handitu, aireportura edo Zamudioko parke teknologikoa lotura berriak, metroaren ibilbidea lurperatu, bidegorri sarea handitzen jarraitu. Larrialdi klimatikoaren testuinguruan, oraindik eta zentzu gutxiago du proiektu honek. Jarraitzen duelako auto pribatuen erabilera lehenesten, gure inguru makroespegiturez josten, eta hau guztia teorian 10 minutuko ibilbide aurrezteko kotxez. Hainbat hiritan emisio gutxiko eremuak zehazten diren bitartean, auto pribatuaren erabilera trabak jartzen zaizkion bitartean, hemen, Bizkaian, alfonbra gorria jarri nahi diogu kotxeari. Eta neski, proiektu hau guztia herritarren inolako parte hartzerik gabe gauzatu da. Hartaz inguruan bizi diren auzikideek ez dakite euren etxebizitzen inguruan nola geratuko den, nola eragingo dien tunelak eta aurretiko obrek. Honen guztiagaitik, honako mozio proposamena aurkezten diogu Getxoko udalbaltzari. Getxoko udalak eskara egiten dio Bizkaiko Foru Aldundiari itsasadarrazpiko tunelaren proiektua geldiarazteko. Proiektu hau inguruko bizilagunekin eta gizarte eragileekin adostu ez delako. Ingurumenari kalte handia sortuko diolako eta aldi berean ibilgailu pribatuaren trafikoaren mugikortasuna handitzen duelako Bizkaiko Foru Aldundiaren premisaren aurka eginda. Mozio hau ekarri dugu gaur osoko bilkura honetara, benetan kezkatuta gaudelako proiektu faraoniko honek gure herrian izan dezakeen eraginagatik. Kezkatuta geunden lehen tunel honen aurre proiektuarekin, baina oraindik eta kezkatuago gaude orain proiektu honen ingurumen inpaktu txostena irakurrita. Bizkaiko Foru Aldundiak berak egin duena. Ez dakit irakurri duzuen, baina benetan larria da hemen jasotzen dena. Hona hemen adibide batzuk. Lehenik eta behin txostenak onartzen du auto pribatuaren erabilerari erabateko lehentasuna ematen diola. Eta rontegi kotxe gutxiago egungo badira ere, guztira trafikoa 123 handitu daitekela. Hau da, proiektu honekin kotxearen erabilera areagotu nahi da. Aldundiak kotxea bultzatuko du. Beste erakunde batzuek kotxearen erabilera murrizteko aleginean daudenean. Proiektu honek Artaza parkearen zati bat suntsituko du. 3,5 hektaria baino gehiagokoa, zehazki, eta 55 metro baino gehiagoko zuloak egingo dira bertan. Lanak Artauza jauregitik 10 metro eskasetara geldituko dira. Ingurumen txostenak berak dio, parke hau arnasgunea dela Getxoko eta Leioako bizilagunentzat, eta erabila publikoa handia duela. Lanak gutxienez 58 hilabete baino gehiago luzatuko dira. Hau da, 4 urte baino gehiago zaratarekin, trafiko arazoekin, auzokidentzat eta institutuko erabiltzaileentzat trabekin. Lanek irauten duten bitartean, auzokideek eta institutuko kideek zarata handia pairatuko dute. Baina amaitzerakoan ere, zarata maila altuagoa sufritu beharko dute aurrerantzean. Azpiegitura honen eraginez. Horretarako, pantaila eta erraldoia jarri beharko dira inguruan, horrek dakarren inpaktu bisualarekin. Hasiera batean, proiektu hau saldu zenean, garraio publikoa ere jasoko zuela saldu zen. Lotura egingo zuela metroarekin eta bar. Baina proiektuan bertan ikus daitekeenez, hori ez dago inondik inora ziurtatuta. Hemen, lehentasuna osoa eman zaio kotxei, beste guztia ez da zehaztu. Eta ez dago inolako bermerik horretarako. Benetan metroko lotura inoz egingo ote denik. Biziketak noski erabat astuta geratu dira, aipatu ere ez. Eta hau guztia gauzatu da noski inolako parte hartzerik gabe. Ez bizilagunena, ez institutuko kideena, ez parkearen erabiltzaileena, ez inorena. Aldundiko arduradunak eta konstruktorak. Konstruktorak eta aldundiko arduradunak, besterik ez. Txostenean jasotzen dena hau da, eta ez da dena jasotzen. Ez dira jasotzen Getxoko udaleko alegazioak. Horiek ez ditugu topatu. Ez zituztelako aurkeztu. Batzordeetan baietz esan zenuten arren. Udalak ez du Antigo Golf eta Negurigan inguruan bizi diren ausekideen alde egin. Ez ditu euren interesak eta beharrak defendatu. Ez da Artaza Arromo Institutuko ikaslenak ere. Ez da Artaza parkea erabiltzen dutenak ere. Egia esan ez ditu inoren interesak defendatu. Ez diolako ezer aurkeztu proiektuari. Gaur, hemen, baduzue beste aukera bat benetan mugikortasun jasangarri alde bazaudete. Mozio babesteko, Getxostarren alde egiteko. Ez duelako esertarako balio urtean behin kotxirik gabeko eguna
antolatzea. Gero, gainontzeko 374 egunetan kotxaren alde egiten jarraitzen baduzue. Aldundiak kotxa bultzatzeko 450 milioi euro baino gehiago zaudtu nahi ditu proiektu honetan. Bestelako behar garrantzitsuagoak daudenean. Metroaren ibilbidea lurperatu Getxon, garraio publikoaren zerbitzua eskaini aireportura, areagotu parke teknologikora edo Urdulizera, bidegorri sarea handitzen jarraitu. Adibideak asko dira, denak proiektu hau baina askoz beharrezkoagoak. Honengatik guztiagatik aurkeztu dugu museo hau. Oraindik garaiz gaudelako proiektu faraoniko desfasatu eta zentzugabe hau gelditzeko. Errepide honek hurbildu beharrean urrundu egiten gaituelako. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Benito jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Bien. Eskerrik asko alkate Andrea. Bueno, Lamiakoko proiektu hau ere obra handi, faraoniko eta onuratsu bezala aurkeztu da, ia da obra handia dela bai, baina batez ere ez da beharrezkoa. Eta kontraproduzentea da, ez litzateke egin beharko. Behar bada 80ko hamarkadan, aireportuak handitzea, autopista berriak egitea, ondo zegoen, baina gaur egun zorionez aurrera egin dugu eta esango nuke errepide bat egiteko orduan asko pentsatu behar dugula izango duen eraginean. Hain zuzen ere, itsasadarraren azpitik pasako den tunelaren proiektua despilfarroa da, hainbat eta hainbat milioi 6 minutu aurrezteko, hau da, 75 milioi euro aurreztuko dira minutuko, benetan ere, urrezko minutua, obra hauekin ez da arazorik konponduko, arazo nagusia abantzadan dagoelako, eta 18.000 auto baino ez dizkio kenduko egunean, baina egunean 126.000 kotxe pasatzen dirala ere, beraz, zoritxarrez, ez da aldaketa handirik egongo. Avanzadaren arazoa beste bada, badakigu. Uribe Kostan ladrilloaren ereduaren alde eginda, hainbat udaletan, EAJaren eskutik. Txaletak, adosatuak, eraiki egin nahi dira, guztiz deskonektatuta dauden lekuetan. Eta hori da avanzadan dagoen arazoa gaur egun. Bestalde, azpiegitura honekin kotxearen erabilera gora egingo du, eta ez dio, nik txosten batek, aldundiaren txosten batek dio. Baina ez genuen behar txosten bat horretarako, guztiok dakigu zenbat eta errepide gehiago egin, orduan eta kotxe gehiago gongo direla. Eta aldun nagusiak hainbat urtez ezetz esan du, ez kotxe gehiago, ez. Bizkaiagoa zen, denbora osoan ezabiltzen zuen erretorika bera proiektuak saltzeko, eta kea saltzeko, eta gaur ikusi dugu hori guztia gezurra zela. Ingurumen eraginaren gaineko azterlanak, aldundiarenak, aitortzen du, hain zuzen ere, hau bezalako obra batek, auto gehiago ekarriko dituela. Erraztasunak emango dituela horretarako hori bagenekien, baina orain idatziz ere badaukagu guztiok. Baina zer da larriena, eta gutxi aipatzen da. Eta harrituta geratu nintzen, udalak ez zuelako bilera teknikoetarako kontutan aukin, proiektu honen talde idazlarekin hain zuzen ere. Romo sarreran dauden IES Artaza eta Seip Romo ez dira kontutan hartu. Irakurri duzen gurumen azterlana, eginda eta kezkagarria da bertan esaten dena. Bi zentroen inguruan, laburbildu egingo dut. Hainbat milaka ikasle daude 2 eta 18 urte bitartekoak ere morretan. 58 IES obretan 4 urte. Hau da, obra hasten denean, 2 urterekin matrikulakuko den ikasle batek lehen hezkuntzako lehenengo urteraino jasango ditu. Eta gainera, zarata kalitatearen helburuak ez dira bat ere beteko. Eskabazioaren 5 eta 6 hilabeteetan hainbat dezibeliora iritsiko dira, eta tunelak egiteko tartean, egunez, kalitate akustikoko tarteak gaindituko dira IES Artaza eta Romon, eta dezibelioak gaindituko dira.
legeak ezarritako limitea gaindituko da. Eta txostenak amaieran dio, zarataren eragina ere baloratu behar dela, batez ere iezartazaren kasuan. Hau da, ikasle horiek guztiak kondenatzen ari zarete. Zarata hori guztia jasan behar izatera. Eta hemen mapa bat daukagu, oso interesgarria da. Hemen ikus dezakegu obrak nola eragingo dien eskolei. Hemen eskolak eta gainerakoa obraren eremua. Hau da, gure hezkuntza sistemarako porlana eta zarata. Gainera, txostenean agertzen diren irtenbide batzuk oso larria dira nire ustez. 226 metroko murru bat eta gaina 6 metroko altuera duna. Institutoren inguruan. 6 metroko altuera? Zer emango du horrek? Zabaiako gartzela? Nik ezin dut benetan ulertu. Ez nago batera doz. Termino ya, sí. Creo que no es disparatado. Bai, nik uste dut ez dela gehiegi eskatzea, hirigunean eta eskola igune batean, hau da, Romo eta Getxo sarreran, horrelakorik ez egiteko. Eskerrik asko. Díaz Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Egunon. Bueno, nos propone la moción de EH Bildu paralizar el proyecto... Bueno, EH Bilduren mozioan eskatzen digute itsasadarraren azpiti pasatuko den tunelaren proiektua geldiarazteko estelakoa adostu eragile eta herritarrekin eta kalte handia egingo diolako ingurumenari. Ibilgailu pribatuaren alde eginez. Guk ez dugu ibilgailu pribatuaren aldeko ekimenik bultzatu nahi, baina irizpide guztiak aintzat hartu ditugu beti egin bezalaxe. Eta gure helburua hain zuzen ere deskarbonizazioa da. Isurpen gutxiko ekonomia globalarekin hori lortzen delarik. Neutraltasun klimatikoa. Era berean, badakigu proiektu hau kezkagarria dela, bizilagun askorentzat, eta esan beharra dugu mozio hau garaiz kanpokoa dela, izan ere oraindik azken proiektua ez dugu ezagutzen, beraz oso zaila da oraindik ezagutzen ez dugun proiektu bat atzera botatzea. Aurre proiektua bai ezagutzen dugu. Alegazio epea egon zen, eta hainbat eragilek alegazioak aurkeztu dituzte Getxotik zein Leioatik. Baina ez dakigu proiektuan kontutan hartuko diren alegazioak eta zein puntutaraino, zein modutan lan egiten ari diren. Eragin hori murrizteko garrantzitsua da, hain zuzen ere, eragin handia egongo da eta inguruan. Baina orain kontsulta eta informazio fasea bukatuta dagoela ikusiko dugu. Hau esan da, EAJ eta PSE gobernuko kide gara, koalizio gobernua daukagu, Aldundian, Getxon, Jaurlaritzan, beste erakunde batzuetan, eta Bizkaiko Foru Aldundiaren gobernagarritasun akordioan 5. ardatzean jasota daukagu garraio publikoaren garapena eta mugikortasun jasangarrien aldeko apustua Bizkaian, beste gauza batzuen artean. Hala, bertan jasota agertzen da tunel bat egitea itsasadarraren azpitik. Eta horretarako zer hartzen dugu oinarri? Datu batzuk. Trafiko fluxuak murrizteko datu batzuk. 19.000 ibilgailu murriztuko dira Leioa inguruan, Abantzadan, 13.505, Maztenter parean A8an eta 35.000 Rontegiko zubian. Hoiek dira datuak proiektu honetarako. Hala ere, Alderdi Sozialistatik beste lehentasun batzuk markatu ditugu azpiegitura aldetik Bizkaiarako. Metroaren 4 lineak, Bilbora kolotura, ezinbestekoa delako Euskadiren kohesio sozial eta territorialerako, hainbat variante, Rekaldekoa Bilbon, gero Ermuakoa, horiek guztiak sustatu izan ditugu. Beraz, proiektu hau ez da inoiz gure lehentasuna izan gure alderdiarena. Uste dugulako gainera beste gauza batzuk azter daitezkela, esate baterako supersurraren 3. faseak eskainiko lukeena. Guri gustatuko litzaiguke Abantzada lurperatzeko lan egitea, Leioa parean, horri lehentasuna ematea badakigu proiektu hauek baldintzatzailea direla, azpiegitura handia direla. Egia da baita ere eskuinaldearen konexio betzea oso zaila dela, baita ere egungo bide azpiegiturak ordezkatzea garraio publikoarentzako azpiegiturekin, oso zaila da. Sozialistok
ez dugu proiektu hau sustatzen, baina hartutako beste akordio batzuetan ardura daukagu. Eta orain zer egin beharko dugu? Egikaritze fasean, zein lankidetza fasean, proiektu honek baldintzatzaile guztiak errespetatzen dituela bermatzea. Ingurumen eraginaren gaineko azterlanean jasotako guztiari erreparatzea alegia. Oso kontu garrantzitsuak aipatzen baditira ingurumen sailetik. Benetan arreta emango diogu horri, hain zuzen ere, txosten honetan aitortu da ibilgailu pribatuari mesede egingo diola eta orokoar dei efektua izango duela. Eta oroar hori ibilgailu pribatuaren erabilera gora egingo duela eta zarata murrizten bada ere isurpenek gora egingo dutela. Por lo dicho, nosotros cumplimos con los acuerdos dentro de un marco de negociación. Negoziazio esparru bat irekita daukagu zentzu horretan, gero hiek proiektu bihurtuko dira, proiektuek enkaja dezakete edo ez, baina guk argi daukaguna da, bete egin behar dela, ingurumen eraginaren gaineko txostenean eta adierazpenean jasotakoa bete behar dela, gainerako baldintzatzaileekin batera. Eta zer gehiago? Esan da, esperut orain garraio partzuergoak, Bizkaiko garraio partzuergoak azken txostena egitea, oraindik ez dago eginda, eta hain zuzen ere, garraio publikoaren partea horrek ekarriko digu. Gu abstenituko gara. Eskerrik asko. Andrada jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Amaieratik hasiko naiz, ezin dugu kasu bakar batean ere onartu Alderdi Sozialistak esatea ez duela babesten hau. Azken finean batzar nagusietan ere zuek akordioetan jaso duzue eta ez duzu inongo pegari jarri. Beraz, gero esateak etzok ez duela Alderdi Sozialistak proposamen hau babesten, beretan absurdoa da. Sin duda alguna, el subrural de Lamiako es una de las obras que más daño va a quedar hecho en el futuro. Yo la comparo con el metro. Nik hau Getxoko metroaren kasuarekin konparatzen dut, oso ondo egon zen ideia, baina gero hori egikaritzeko obrek zer esana ekarri dute. Eta lurperatu gabe izatea estazioile izugarrizko mina egin digu hamarkadetan zehar. Nik uste proiektu honekin gauza bera etorriko dela. 450 milioi euroko gastua izango da. Eta Arrontegit 500 auto kenduko ditugunean, eta gainerako kasuetan ere auto gutxi konparatuz gero. Diseinua bera ere gaizki egon da hasieratik eta avanzadako arazoak ezagutzen dituen orok badaki. Badaki goizero avanzada kolapsatuta dagoela. Eta makro ingurua ere kolapsatuta dagoela. Zer gertatuko da? Makrotik doazen kamioi guztiak hemendik joango dira avanzadatik eta kolapsatu egingo dute avanzada. Eta getxostarrak izango dira kaltetuenak. Eta zuen gobernu taldearen erabakia ezinbestekoa izango litzateke obra hauek galarazteko. Baina, martxan jartzen denan etorriko dira kezkak. Izan ere, Getxotik, Sestaotik ezer gutxi. Avanzada beti kolapsatuta egoten da, eta Txorierri, Zamudio, Oietarako noranzkoa, kolapsatuta egoten da. Rontegirako direkzioa ez, buelta egoten da kolapsatuta. Hainbat arazo ekarriko dituzte obrek. 75 alegazio aurkeztu dituzte. Getxostarrek eta izugarrizko arazoak izango ditugu, gero ikusiko duzue, eta ez hori bakarrik. Esaten duzue, lanzadera bajarriko duzuela. Ez da izan milioi euro gastatuko dituzuela, eta gero ingurumen txostenetan esandakoa zer? Europatik dirua nola lortuko dugu bertatik dirua tortzea obra finantzatzeko. Eta Aretako geltoki plazaren kasuan ere,
osorik egingo da lanzadera bat jartzeko geltoki horretatik Sestaoraino. 5.000 personas al día. 5.000 pertsonak erabiliko dute egunean. Da nik uste gutxiago izango dela. Pero en el caso de las personas van a ser menos. Pertsona gutxiago eta autoa gehiago. ¿Qué van a hacer? Y sin embargo nos va a destrozar nuestra plaza recién terminada. Eta Las obras para hacerlo. bukatu berri dugun plaza estropeatuko digute. Que se haya propuesto cumplir ese propósito de la Diputación de meter una lanzadera de metro. Baina kontutan izan, oraindik ere ez dugula proposamenik Aldundiaren partetik, metroa lurperatu ostean lanzadera bajartzeko. Hau esen irten bidea. Batzar nagusitan ere esan zen. Zubiak egitea edo esiak jartzea baino zen helburua. Hau esiak jartzea bezalakoa da, rontegi daukagu hor bai, baina lurperatzeko lanak egitea ez da irten bidea. Erandio parean esate baterako bizikletekin pasatzeko proposamen bat egin zen zubi bat egiteko. Zubia autoentzat. Edo, itxasarrengari zubi bat egin ordez bost eman bizitza eremuari. Baina zuek egiten ari zatena da ezitze bat. Rontegi kolapsatzen den egunean tunela ere kolapsatuko da. Hori ez da irtenbidea. Irtenbidea da, errai espezifikoat jartzea autobusei, avanzada erdigunetik joateko, karabanetatik pasatu behar gabe. Eta horrelako kotxea autobusez joango zen, eta ez kotxez. Zer gehiago gertatu da, eta hau gainera komentatu dute, tunel honen ondorioz Leioako metroa ezin izan da lurperatu. Erandioko komisaldegiaren parean, Artazaraino. Tunelaren ondorioz ezin da Leioako metroa lurperatu. Eta lau txaparekin, pixiglasarekin tapatuko dute, eta listo. Ez da egingo dute lurperatu ordez. Pero, Bilduk esan ez bezala, berandu doaz. Obrak 2024ko iraian hasiko dira, igual Romoko nagusien etxearekin gertatu zenaren pare. Gauz ez da momentua dela, oso berandu da, beranduegi. Eta beraz ez da momentua. Ez engainatu biztanleria, ez da momentua, berandu da. Eskerrik asko. Ocio Andrea. Bai, eskerrik asko alkate Andrea. Ya veo que en este pleno hay más técnicas. Ikusten dut osoko bilkura honetan teknikari gehiago daudela zinegotziak baino, hainbeste eta hainbeste, irtenbide eman dituzue eta. Pero bueno, vamos a la defensa. Baina goazen defentsara. Lehenik eta behin testu ingurua eman behar dugu. Con un enfoque más amplio de movilidad territorial integrada que busca... Lurralde mugikortasun integratua dugu sede Uribe Kosta, eskualde osoari da Bizkaia osoari mesede egiteko. Ikuspegi honen arabera, ekimen hau diseinatu da arazoei aurre egiteko tokiko esparruan eta konektibitatea hobetzeko baita lurralde mailan. Ez dut uste udalerri mailan erabaki dezakegunik tunel hau behar dugun edo ez. Gure iritzia izan dezakegu. Pertsonala edo talde politikoarena, baina lurralde mugikortasunaren eta trafikoaren erabakiak Aldundiaren eskumenekoak dira. Eta proiektu hauek batzar nagusietan eztabaidatzen eta erabakitzen dira, eta guztio gaude ordezkatuta hoietan. Con el planteamiento del túnel bajo la ría... Itsasarraspiko tunelaren planteamendurekin, Foru Aldundiak aurrea hartu nahi dio arazo bati. 23an hasiko bada lurralde mugikortasuna 2019tik 2028 bitartean. Nondik atera dira zifra hauek? Bilakaera historikoari erreparatu zaio, eta ezaugarri sozial, ekonomiko eta demografikoei Bizkaia mailan. Hala, proiektu planteatu da, errepide sareari Bilbo handiaren metropolian erantzun alizateko. Konexioak hobetzen badira, bi itsasarren bi aldeen artean, distantziak murriztu eta garraioaren eraginkortasunare hobetuko da, eta errepiden saturazioa arindu. Distantziak laburtzeko errepideek erruta zuzenagoak egin ahalko dituzte ibilgailuek, eta horrek mesede egiten dio baita ingurumen jasangarritasunari isurpen gutxiago egongo direlako. Hau bezalako hobekuntzak oso positiboak izan daitezke airearen kalitateari eta klimaldaketaren aurkako borrokari erreparatuz gero. Eta herritarren parte-hartzearen kasuan badakit Aldundia harremanetan egon dela Getxo eta Leioako eskolekin, baita bizilagunen erkidegoekin ere. Bilera horietan informazioa eman zaie alegazioen inguruan eta
proiektuan barne hartu dituzten neurrien inguruan. Total o parcialmente el 75% de la... Hala, alegazien 175 osorik edo neurri batean onetsi eta proiektuan txertatu da. Horrek esan nahi du administrazioa kontutan hartu dituela bizilagunak. Getxoko udalarekin gauza bera denbora osoan lankidetzan aritu gara, lan dinamika koordinazioan oinarritu da bi erakundeen artean. Eta gu gure kezken berri eman diogu Aldundiari, kontutan hartun da proiektu honek nola eragin diezaioken gure inguruari. Eta erantzun digute, hala ez da beharrezkoa izan gure partetik alegaziorik aurkeztea, horregatik guztiagatik, eta Uribe Kostako mugikortasuna ardaztuko duen proiektua izan da, mozioaren kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko, Bilbao Andrea. Bueno, azteko esango nuke, nahi dana egin da irakurri txosten ambientalak esaten dauena. Hemen hitz egiten dugu beharrezkoa dela eta nahi dugula lagundu ingurugiroari, baina bueno, así dice. El modelo usado por el proyecto... Proiektuak erabilitako ereduak onartzen du trafikoaren igoera eta kalkulatzen du 38an igoko dela mugikortasuna autopribatuz 121 inguru alderatuta 2019ko mugikortasunarekin eta hori Bizkaiko lurralde historikoan. Eta horrek esan nahi du hazkundearen tasa 1% ingurukoa izango dela urtean. Bestalde, gustatuko litzaidake, honako aipatzea. Anteproiektu esari gara, aurreproiektu esari gara, eta ematen du, aurreproiektu bat aztertzen dugunean, konponbideak hartzen direla, hau da, aurreproiektua beste zerbait izango dela, hau da, aztertzen da tunel bat egitea, eta azkenean zubi bat egingo dugu. Ez, kontua ez da hori, ez da oso goiz mozio hau aurkezteko, ez hori zen. Se ha guardado una gran partida de los presupuestos de la Diputación. Aldundiaren aurrekontuen partida handi bat gorde da, beraz, noiz egin beharko litzateke mozio hau. Hau da, zuk esaten du, zuk goiz egidela, baina aurrekontuen partida bat gorde da da horretarako. Beraz, PSeri gustatuko litzaidake esatea honako hau. Ados ez basaudete mozioarekin, ez aldeztu proiektua. Ez du esertarako balio esateak beste proiektu batzuk nahiago dituzuela, eta jarraitzea beti EAJ. Bestela, PSE eta PNV berberak izango zarete biok jarraitzen duzue proiektua eta orain aukera bat duzue hortik kanpo geratzeko. Eta bukatzeko gustatuko litzaidake hau esatea. Zuek biek daukazue aukera esateko ezetz tunelari. Dakizuen bezala? Aitzakia bilatzen dituzue eta zuek jakingo duzue zein aitzakia bilatzen dituzue ezetz esateko. Mila esker. Benito jauna. Sí, es curioso que parece que a nadie le gusta. Bai, bitxia da. Ez aizuela gustatzen, ez EAJ-ari, ez bestei, inork ez du defendatu. Baina proiektuak aurrera darrai eta ematen du mozioa ez dela aterako. Ozio Zelada Andreak esan du, begiratu behar dela lurralde ikuspegia eta ez soilik tokiko ikuspegia. Lurralde ikuspegia argi dago, sautuko da diru pilo eta gainera garraio pribatuaren erabilera areagotuko da. Hori da lurralde ikuspegia eta hori aztertuta. Joan behar gara tokiko ikuspegira. Hala, obrak egikarituko dira tokiko mailan ere bai. Eta eraginak nire ustez ez dira onargarriak. Beraz, niri gustatuko litzaidake jakitea honako hau eta berriro ere azpimarratuko dut pleno honetan zer gertatzen ari den eta elefantea sartuko dut areto honetan. Onargarria iruditzen zaizue 4 urtez horrelako obrak egotea? Milaka ikasle dituen eskola komunitate batek eta familia askok Areetan eta Romon ikusiko dute 4 urtez, 4 ikasturtez, bere ikasleek eta bere seme-alabek zarata itzelak jasango dituztela. Kalitate akustikotik gorago dauden zarata jasango dituzte eta hori beharrezkoa da, onargarria da hori. Onargarria da hainbeste hauts jasan behar izatea, obra horiengatik, 6 metroko horma jasangarria da, benetan eskola komunitate batentzat. Esan, mesedez, nik uste dut ezetz. Eta egia esan, gustatuko litzaidake jakitea zer gertatuko litzatekeen obra hau, azpiegitura hau, mendian egingo balitz. Gaztelueta eta betiko artean. Proposamena onargarria izango litzateke eskola komunitate horientzat, gustatuko litzaidake jakitea zer gertatuko litzatekeen. Eta kezkatuta nago beste kontu batekin. Hala, gobernu taldeak
ez ditu bere eginkizunak egiten eta ez du alegaziorik aurkeztu. Zuek bilera teknikoak izan dituzue proiektuaren diseinatzaileekin, ondo, baina zuek tokiko erakunde bat zarete eta ukituenak zarete. Zergatik ez dituzue idatzi alegazioak? Zergatik ez duzue parte hartu esposizio publikoko aldian? Behin hori bukatuta, ez dago aukerarik proiektu aldatzeko. Hau da, udala, kanpo geratu da eta ez du aukerarik orain proiektu aldatzeko. Behintzat, eraginak minimizatzeko. Nire ustez, esan bezala, zaila da ondorio horiek eustea eta proiektua aldestea. Baita ondorioak eta eraginak murriztuta ere. Zarata eta trafiko eraginak ezin direlako murriztu edo arindu. Creo que lo mínimo sería instalar medidores de aire y ruido. Aire eta zarata kalitatea neurgailuak ezarriko ditugu abantzadaren gune desberdinetan. Baina, gero eta informazio gehiago daukagu, eragin ambientalaren inguruan eta ingurumen eraginaren inguruan, eta bai, badakigu nolakoa izango den azken proiektua. Zenbat eta informazio gehiago, zenbat eta argiago dago proiektua ez dela egikaritu behar. Eskerrik asko. Andrade jauna. Sí, gracias. Tiene razón la señora Ocio en que... Bai, ados nago Ocio anderearekin. Proiektu hau batzar nagusietan eztabaidatu da. Eta gutxiago eztabaidatu da. Hau da, eztabaidatu behar zena baino gutxiago eztabaidatu da. Ni egon naiz, azkeneko legegintzaldian aurretik nengoen ere bai. Baina bai, egia da, inork ez duela proposamenik egin subfluvial hori ez egiteko, eta ni bertan egon naiz. Eta pentsatzen nuen ezela egingo, desproposito bat zelako, eta pentsatzen nuen aldatuko zela hauteskundeekin, eta nik pentsatzen nuen ez zela egikarituko, eta ez genituela inbeste milioi euro gastatuko horretan. Pentsatzen nuen ez zela egingo, eta nik pertsonalki pentsatzen nuen ez zela inoiz egingo, baina Ocio andereak esaten duena egia da, eta ados nago esandakoarekin. EAJak defendatzen du proiektu hori egituratzailea dela, zuzentzen dute aldundia sozialistekin, gobernatzen dute aldundia eta uste dute egituratzailea dela proiektua eta ona dela Bizkaiarentzat eta bere proiektua da, ez da gurea eta ez da Elkarrekin Podemosena eta EH Bildurena. Baina zilegi da, defendatzea bere proiektua noski, baina getxos ari bagara eta getxos ari gara, egia da, getxo izango dela kaltetuena eta hori ezin da ukatu. Obren eragina jasango dugu, 4 urte egongo dira obrak eta Elkarrekin Podemosekoa horretan zentratu da. Brutalak izango dira obrak. Esate du aldundiak neurgailuak jarriko dituela eta alden guztia jarriko duela saiesteko eragin kaltegarriak, baina 4 urteko obrek eskatzen dute obrak direlako, adibidez avanzadako obrek eskatzen dute, estaliko delako orain. Baina gero zer dator? Gero, getxo izango da kaltetuena, eta berriro ere esaten dut, eta aipatu duzu adierazpen bat Pradales jaunak erabiltzen zuena. El mallado de la ría, esaten da gaztelaniaz. Badakigu zer den sare bat, ezta? Sareak konexioak ditu, 4-5, lotzen da eta horrela sare bat sortzen duzu, baina hau ez da sare bat. Hau beste kontu bat da, ez da sare bat, ez da itsasedarraren sare bat, hau zubi bat da hemen eta subterrane bat hemen, kolapsatzen denean zubia, kolapsatuko da bestea eta orduan ere bai. Hori ez da konponbidea, konponbidea da zenbait gurutzagun egitea, ez bakarra baizik eta bat baino gehiago eta 400 milioi baino gehiagorekin zubi asko egin daitezke. Guk hori proposatzen genuen, horren bestez, nik uste dut, getxo izango dela kaltetuena, eta lamentatuko garela uste dut. Asko, lamentatuko gara, obra hori ez delako bat ere onuragarria izango getxorentzat. Eskerrik asko. Ocio anderea. Sí. Bai, erabili nahiko nuke nire bigarren txanda galdetzeko. Gustatuko litzaidake galdetzea zerbait alderdi politikoek. Zuek, esan duzue, proiektuaren aurka zaudetela eta oso kezkatuta zaudete ingurumen txostena irakurri ostean. Non daude zuen alegazioak? Non daude? Guk izan dugun aukera bera izan duzue. Eskola entitateek eta interesdunek eta auzotarrek izan duten aukera berbera izan duzue alegazioak egiteko esposizio publikoko fasean. Eta nik badakit, Getxoko udaleko alderdi politikoek ez dutela alegaziorik aurkeztu informazio publikoko aldian. Aitzitik, zuen alderdi batzuek, zuen talde batzuek egin dute hori beste udal batzuetan. Mila esker. Eskerrik asko.
Beraz, mozioaren bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea barkatu. Bai, karo, zure besoa ikusi dut horrela. Bale, Eusko Alderdi Jeltzalea, abstentzioak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Partido Popularra. Eta honekin batera 183. puntura pasatuko ginateke, EH Bildu taldearen mozioa aurrek eskubidea dute lehen hezkuntzarako hezkuntza eta zaintza eskuragarriak eta kalitate honekoak izotekoari buruzkoa. Zeinek? Olaia. Zelaia? Zelaia? Bai, Zelaia... Oiane. Zelaia. Venga. Egunon guztioi. Aurrek eskubidea dute lehen haurtzaroko hezkuntza eta zaintza eskuragarriak eta kalitate honekoak izateko. Horrela dago jasota eskubide sozialen Europako printzipioetan. Norabide horretan haurreskolak partzuergoaren helburu dira eta horrela jasotzen da. Non? Familiekin lankidetzan. Haurraren garapen integrala sustatzea adingabeen eskubidearekiko errespetuaren, ongizate fisikoaren eta aktibitate, zentzumen eta mugimen, ezagutza, harreman eta gizarte ahalmen guztien garapenaren ikuspegitik prestatu eta sozializatzearen bidez. B. Ezberdintasuna konpentsatuko dituen prebentzio hezkuntza bat sustatzea eta bereziki gizarte edo pertsona mailan beharrik handienak dituztenei arreta eskaintzea, parekotasuna bilatuta. C. Hezkuntza ekintzaren hasieratik Euskal Autonomia Erkidegoko 2 hizkuntza ofizialetan elebitasuna bermatzeko baldintza egokiak erraztea eta bultzatzea. D. Familiei 3 urtetik beherako haurrei eskainitako zaintza eta arretaren bidez laguntza zerbitzua ematea, familia eta lana uztartzeko mekanismo gisa. E. Landa eremuetako biztanleei hezkuntza eta laguntza izaerako zerbitzu baten eskuragarritasuna ahalbidetzea. Are gehiago, lehen haurtzaroko hezkuntza eta zaintza kalitate handiko zerbitzu publikoa unibertsala eta doakoa izan dadin nahi da. Eta 2023-2024 ikasturtetik aurrera doakotasuna ezarri da haurreskolak partzuergoan. Horrela zehazten da 5/3/2023 erabakian. Martxoaren 22koan. Haurreskolak partzuergoko zuzendaritza batzordearena, zeinaren bidez onartzen baitira haurreskolak partzuergoko plazen eskaintza, funtzionamendua eta horren izen ematea arauak 2023-2024ko ikasturterako. Aurreko guztian kontuan izanik, LAB sindikatuak Getxo herriko udalbatzari mozio honen bidez ondorengoa azaltzen dio. Getxoko udalerriko haurreskolak partzuergo publikoko haurreskolan ez dagoela 2023-2024 ikasturtean familia gehiago izena emateko aukerarik. Plaza berririk ez dagoelako. Honengatik, LAB sindikatuak honakoa eskatzen dio. Haurreskolak partzuergo publikoko eskaintza unibertsal, publiko, doako eta euskaldun nahikoa egon dadin. Getxoko udalerrian haur hezkuntza lehenengo zikloko 0-2 haurrentzako nahikoa plaza bermatu daitezen haurreskolak partzuergoarekin elkarlanean haurreskolaren handitzea edota haurreskola berriak zabaltzea eskatzen du dagoen eskaerari erantzun ahal izateko. Gaur osoko bilkura honetara LAFek aurkeztutako mozioa ekarri dugu. Alde batetik, 65.410 biztanle dituen udalerri honetan haurreskola publiko bakarra izatea berpentsatu beharreko zerbait dela uste dugu. Gainera, zerbitzuen dezentralizazioa ardatz, auzoetan haurreskolak sortu beharko lirateke. Ondoko zenbait udalerritan sortu dituzten bezala, Leioa edo Erandion adibidez. Degarria da, une honetan, Getxon haurreskola bakarra egotea, 96 plazekin eta Leioan, esate baterako, 32.255 biztanleko herri batean, 2 haurreskola izatea. Getxoko haurreskolan,
Aurreskolan gaur egun ez da plaza libre gelditzen. 16 plaza daude, bat 2 urteko umeentzat, eta 78 plaza, bat 2 urteko umeentzat. Beste alde batetik, badakigu guraso guztiek ez dutela aurreskolara eramaten etxeko txikiak. Baina, 2022an, 455 ume jaio ziren. Hau da, gaur egun aurreskolako bat 2 urteko gelan egon beharko ziren. Honek suposatzen du, 455 umetatik bakarrik 17,53ak aukera daukalak Getxon aurreskola publikoan plaza bat lortzeko. Argi dagoen plaza kopuru hori ez dela nahikoa, Getxo bezalako udalerri baterako. Ondoko udalerri batzuek, Getxoren aldean, biztanleriaren erdia baina gutxiagorekin, hemen dugun eskaintza erraz berdintzen dute. Jakin badakigu, PNV eta PSek 2023-2027ko legegintzaldirako sinatutako akordioaren baitan Romon aurreskola bat sortzea dagoela. Baina, EH Bilduren ustez, aurreskolaren beharra premiazkoa da eta horregatik ekarri dugu gaurko osoko bilkurara, ahalik eta azkarren errealitate bihurtzeko proiektua. Benito jauna. Ondo da. EH Bilduk aurkeztutako mozioa egokia da. Begibistakoa da egokia dela bere mozioa. Aurreskola publiko nahikorik ez dago, Getxon eta larria da. Aurreskolarik ez dago eta alderdi konparatiboetan edo termino konparatiboetan ez dago aurreskola nahikorik, Zelaia Andereak esan bezala. Ondoko udalerriak aztertuta, Berango, Leioa, Erandio, ikus dezakegu batez beste aurreskola bat dutela 10.000 biztanle bakoitzeko. Getxon, bat daukagu 75.000 biztanle ingururako. Nik uste dut, oso argia dela. Baina, azter ditzakegu beste termino batzuk. Azter dezakegu hori termino absolutuetan. Getxon, 455 haur jaio ziren, 21ean 460 inguru, 2020an 450 inguru, eta ikasturte honetan, urtebete baino gutxiagorako aurreskola publikoan 54 plaza egon dira. Ez dut uste askoz gehiago esan behar denik. Begibistakoa da, aurreskolen kopurua ez dela nahikoa eta plazen kopurua ez dela nahikoa Getxon. Ez da nahikoa, biztanle kopurua kontuan hartuta, jaiotza tasa kontuan hartuta, eta beste kontu bategatik, eta orain aipatuko dut hori. Bere banaketagatik, aurreskola bat edukitzea beharrezkoa da, plazak behar dira eta hurbil eduki behar dira plaza horiek. Biztanle gehienengandik urrun daude plaza horiek, eta hori beste adibide bat da. Getxo bezalako udalerri honetan, bere aurrekontua kontuan hartuta, 120 milioi euro baino gehiagoko aurrekontua du udalak, eta hori gora behera udalerriak zerbitzu publikoko gabezia handiak ditu. Eta gure taldetik askotan esan dugu, egoitza bat dugu, eguneko zentro bat dugu, ez dugu etxerik adinekoentzat, eta aurreskola bakarra dugu, eta ez dago zalantzarik, zerbitzu publikorik eza larria dela, eta horrek zailtasunak eragiten dituela familia eta lana adizkidetzeko. Eta horren bestez hori ere lotuta dago nolabait biztanleriaren galerarekin. Hau da, gure udalerrian biztanleak galtzen ditugu eta arrazoi horietako batzuk horiek dira. Lehen aipatu ditudanak. Aurten, aurrekontuen proiektua aurkeztu da 24ko hurrengo urterako eta EAJak eta PSEek aurrera pauso bat eman dute garrantzitsua gainera. Ukatuko dute ziurazki, baina aitortu dute oposizioak askotan esandakoa. Getxon, falta direla aurreskolak. Eta aurrekontuen proposamena eginda 24ko eta jasotzen da bertan aurrekontuetan proiektu bat aurreskola bat egiteko Romon. Ikusiko dugu nola zehazten den. Momentuz, ez digute informazioa eman. Naiz eta eskatu ez digute informaziorik eman, baina ikusiko dugu zertan zehazten den proposamen hori. Horrez gain, esan beharra dago, bakarra planteatzen bada, jotzen dela, asmoa dela egiaztatzea soilik birekin funtzionatuko duen asuntoak.
Eta itzulita berriro zifretara, eta ez ditut errepikatuko zifrak, nik uste dut hori begibistakoa dela, eta begibistakoa da, hori ez dela nahikoa izango, gure proposamena hauze da. Haurreskola bat, egotea auzo bakoitzeko, hori da gure proposamena. Horregatik, emendakinak aurkeztu dizkiogu aurrekontuari eta bihar eztabaidatuko ditugu emendakin horiek, eta guk horietan proposatzen dugu 3. haurreskola bat egitea Andramariri zerbitzua emateko, eta agian Aldapaseko guneari zerbitzua emateko. Abiapuntu bezala, minimo bezala, gero azterketa bat egiteko eta eskari aztertzeko, eta batez ere gure herritarren premiak aztertzeko, aurreskola plazei dagokienez, nik uste dut, 3 abiapuntu egokia dela, hau da, 3 aurreskola abiapuntu minimoa dela, eta ez 2 aurreskola hurrengo urterako planteatzen den bezala. Urte askotan ukatu ostean, aurreskola nahikorik ez zegoela eta hemen egoera ona zela. Azkenean erakutsi da oposizioa ez zebiltzala oker. Oposizioan zuzen genbiltzala ikusi da aurrekontuekin, naiz eta behin eta berriz ukatuko duten zuzen genbiltzala. Begibistakoa da aurreskola nahikorik ez dagoela, eta aurreskola nahikorik ez dagoenez, mozioaren alde bozkatuko dugu. Mila esker. Gilabu Andrea. Eskerrik asko, Alkate Andrea. Garantizar la educación de Kalitatezko hezkuntza bermatzea haurtzaroan berebizikoa da gure seme-alabak garatzeko eta kezka bat da, eta Alderdi Sozialistatik partekatzen dugu, nola ez. Horregatik, gure hauteskunde programan apustua egin dugu, haurren aldeko politikak sustatuko ditugu, familia eta lana dizkidetzeko, eta ludoteka berri bat irekiko da haurrek jolasteko, eta hori egingo da Algortan. Eta abian jarriko da aurreskola Arromon. Besteak beste. Gobernu akordioa lortu dugu EAJarekin. Hori sinatu genuen ekainean, eta bertan, termino berberetan jasotzen da beharrezkoa dela espazio berriak sortzea aurrentzat, gaztentzat eta nerabentzat. Baita gaztentzat ere, gainera, 23-27 legegintzaldi plana, gobernu taldearen ibilbide horria denak, jasotzen du premia hori. Hau da, beharrezkoa da plazak handitzea, batez ere kontuan hartuta aurreskolak doakoak izango direla 2023ko iraietik aurrera, eta bai, begibistakoa den bezala, eta Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak dioen bezala, aurrekontuetan ere jasota dago asmo hori hurrengo ekitaldirako. Bestalde, gizarte kohesioko batzordean jakinarazi dugu plazak bete direla, erabat bete direla plazak, eta lehenengo aldia da hori gertatzen dena doakoa delako aurreskola. Indarrean sartu delako doakotasuna esan bezala irailean. Irailetik da doakoa aurreskola. Hala, behin betiko zerrendetan, 23-24ko, uztailean argitaratu zirenetan, aurreskolen partzuergoaren webgunean, 87 eskaera agertzen ziren. 16, 0 eta 1 urte bitarteko aurrentzat, eta 61, 61, 1 eta 2 urte bitarteko aurrentzat. Horietatik, 60 onartu ziren, lehenengo aukera bezala, eta 11 bigarren aukera bezala. Eta itxarote zerrendan 6 haur baino dira geratu. Hala, matrikula formalizatzerakoan, onartutako 7 familiek ez dute formalizatu matrikula, eta irailean deitu ditugu itxarote zerrendako familiak. Urrenkera ordena kontuan hartuta eta baremoa kontuan hartuta, eta horrela utzik dauden plaza guztiak bete dira. Hauze esan da aurreskolaren datuak azaroan argitaratuta daude udal webgunean, eta datuak hauek dira. Okupazioa 100%koa da, 6 gela 1 eta 2 urte bitartekoekin, eta 2 gela 0 eta 1 urte bitartekoekin. Eta 16 haur daude kasu horretan. Horregatik, ez dugu mozioaren alde bozkatuko. Lan egiten ari garelako, eta gure helburua delako Romon aurreskola berria irekitzea. Eta, ikusiko duzuen bezala, hori ezingo da egin ikasturte honetarako. Mila esker. Eskerrik asko. Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate anderea. Nik pentsatzen nuen mozioak enduko zutela. Aurrekontuetan, komentatu den bezala, partida bat dago, aurreskola bat sortzeko Romon. Beraz, nik pentsatzen nuen proposamenak enduko zela. Aurrekontuetan jasotzen da partida bat horretarako eta pentsatzen nuen mozioak enduko zutela. Ez delako hain egokia horren inguruan hitz egitea orain. Esan bezala planteatu delako hurrengo urterako. Edo nola ere, gai honen inguruan hitz egiten gaudenez eta nire kideak esan duen bezala, utzikeria handia du gobernu taldeak. Eta
Ni haurreskolen inguruan hitz egingo dizuet urte asko daramatza dalako hemen. 2006an hemen nengoen. Eta azterketa bat egin zen, eta bai, gauzak gogoratzen ditut oso sarra ez naizelako, baina memoria dudalako. Ikerfelek ikerketa bat egin zuen ikusteko aurreskola bat behar zen, eta Ikerfelek esan zuen aurreskola bat behar zela eta Romon kokatu behar zela. 2008an gure alkate maiteak Imanol Landak prentzaurreko bat egin zuen, eta esan zuen aurreskola bat sortuko zuela 36 plaza berrirekin 2009ko ikasturterako. Urteak igaro ziren, eta aurreskola esen sortu. 2011ko martxoan, Ezker Batuak, talde mistoak, Berdeak izeneko taldeak galdetu zuen aurreskolaren inguruan. Landak 2008an esan zuen eta esan zuten aurreskolako partzuergoak irekiko zuela 2012an. 11ko maiatzean Landak berriro ere saldu zuen kanpainan konpromiso zuela aurreskola irekitzeko hurrengo urtean 2011-2012ko otsailean guk galdetu genion partzuergoari noiz egingo zen aurreskola 2012 sari naiz. Eta bai, esan zuten, ez zutela irekiko ez egoelako eskaririk. Guk mozio bat aurkeztu genuen, eztabaidatzeko horren inguruan onartu zen hau batez. Aurreskola irekitzea hemen Getxon eta 2012an izan zen hori. 23an gaude, eta aurrekontu akordioan txertatu da aurreskola bat, edo proiektu bat, eta espero dugu zailtasunik ez edukitzea proiektu horrek, eta espero dugu Landak izandako zailtasun berberak ez edukitzea, eta espero dugu oinarriak esartzea da urrengo ikasturtean aurreskola berri bat egon dadin. Espero dugu Romoko aurreskola egi bihurtzea, behintzat orain aurrekontuetan dago, eta nik uste dut aurrekontuetan badago egingo dela. Desidia eta utzikeria handia dago 2006tik, eta espero dugu utzikeria hori zuzentzea eta aurreskola egi bihurtzea laster gure udalerrian oso beharrezkoa delako. Mila esker. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Katadrea, eskerrik asko. Nire historikoa ez da luzea, eta justuetan egiten da, azten da urrengo urtean, 2013 urtetik, eta 2013 urtetik esan dezakegura behintzat, izan dela horren arte beharrezkoak izan diren plaza guztiak bermatu egin direla. Eta horretan, Getxoko udalak partzuergoarekin batera, haur hezkuntzako lehenengo zikloko haurrentzako plazak areagotzeko konpromiso irmoa dauka. Izan ere, haur eskolak zorionez, zerbitzu publiko, unibertsal, kalitatezko eta doakoa izango da. Eta objektibo hori lortzeko, bihar datorren urterako udalarrekontua pleno honetan onartuko dugu. Aurrekontuan, esan den moduan, Romon haurreskola barri bat zabaltzeko asmoa eta erabakia argi eta garbi agertzen da. Informazio hori aspalditik daukazuela guztiok gainera, daukagu guztiok aspalditik. Beraz, esan dakoa, bihar plenoan udal baliabideak onartuko dira Getxon haurreskola barri bat egiten hasteko. Eta egingo da, inongo dudari gabe, egingo da. Esan doa mozala, informazio hori aspalditik daukazue, guk argi eta garbi izango dugu gure botoa bihar baiezkoa izango dela, eta galdera da zein izango den zuen botoa. Eskerrik asko. Berriro hitza hartuko duzu, Zelaia Andrea. Gure mozioan esaten ari garena da alik eta eskarren irekitzea, ez? Uste dugu datu nahikoa dago zela, hame bota dira pilo bat, beharra dago, klaro beharra dagoela, eta noski, ez genuen mozioa etzera botako, aurrekontu batzuetan, akordatu dutelako azterketa bat egingo dela. Beharra orain dago, badakigu ikasturte honetan ez dela egingo, baina martxan jarri behar gara. Eta akordioak egitea, ez dakit, baina ez duke mozioak sartzearen beharra ez ikustearena, batzuentzako antza bai, guk uste dugu mozioak sartu behar direla, guk ez dugu udal gobernuar implikatu dadin, eta kontu honetan gutxien
ahalik eta azkarren egitearen beharra hori erakutsi behar dugula eta defendatu behar dugula. Eta, bueno, inkluso aurrekontu horietan hori adostuta baldin badago, ez luke inolako arazorik egon behar mozio hau onartzeko. Besterik ez. Eskerrik asko, beste norbaitek, Benito jauna. Sí, gracias, señora. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Alderdi sozialistaren bozeramaileak komentatu du, lehen aldiz bete direla plaza guztiak. Espero genuen, baita ere, doakotasuna dela eta, ez da? Esan bezala doakotasunagatik espero genuen. Baina, ezin dugu datu hori baliatu esateko lehen ez zirela plazak betetzen eta beraz horren besteko eskaerarik ez zegoela. Ikusi beharko dugu getxon zer zegoen hori baino lehenago. Eta Landa alkate jaunak irekitako aurreskolaren kasuan zer gertatu zen. Andrade jaunak ere esan du. Makro aurreskola bada, atzo ikusi nuen, da Bizkaiko handiena da. Nik ez nekien. Zer gertatzen zaio makro aurreskola bati plaza asko izan ditzakela, eta distantziagatik auzo batzuk ez ditzakela osorik? Beraz, interesgarriagoa da, behar bada, aurreskola txikiagoak egitea, eta lurralde osoan hobeto banatuta egotea auzo guztien behar izanak hartatzeko. Familiek eskatu dute, aurreskola bat aurkeratzeko orduan, etxetik hurbil geratzeari erreparatzen diote beraz. Plazak ez baziren estali etzen izen eskaera faltagatik, baizik eta aurreskola hori, urrun geratzeagatik, horretzutelako matrikulatzen. Bidezabaledoaretatik urrun geratzen zelako. Romoko aurreskolarekin pauso bat eman da, baina berriro dio planteatu beharko dugu gutxienez beste bat jartzea Andramari eta Andrakas eremuetarako. Eta 7 familia zeuden matrikula formalizatu ez zutelak, eta horren kasurako gogoratu nahi dut, nik neuk gizarte kohesioko batzordera informazio batera eman nuela, eta erabilgarria izango zelakoan, ez da, familia batzuk esatzen ari ziren, plaza barik geratu zirelako, zirelako abisatuak izan, plaza hori hasiera batean lortu zutenean. Eta azkenean familia asko dira kaltetuak, zer kezkatzen hau? Abisu bat interesgarria izan beharko litzateke, hori konpontzeko eta eraso modura hartu zen gure taldearen partetik, eta etzen ezer egin, ondorioz. Sentsibilitate falta izugarria iruditu zitzaidan familiekiko. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Ez? Uriarte jauna. Bai, lehen hasierako txanda esan moduan, Elgor Andreadik aipatu den hasierako epean ez nengoan, baina, sorionez, gugaz dauzkagun beste zionegatxo batzuk, bai, egon zirela eta goratzen diate, bai, alkateak, Imanu Landak, zabaldu abla, gaur egun daukagun aurreskola, beraz, hitza hori betegin zala. Dena den, labur bilduz, lehen esan dakoa, alik eta azkarren egiteko gauzak. Bepek askotan esaten dugu, leporatzen dugu hori hainbestetan esan duzuen esaldi hori, ez dut errepekatu honik, noski, baina kasu horretan, alik eta azkarren bihar bertan oso kultura daukagu eta hor aurrekontuan proiektu hau azteko dago eta ezin da bizkorra egin. Ez bakarrik hori, bihar goiz osoa eukiko dugu eztabaidatzeko, baina hor aipatu diren beste proiektu batzuk ere baduz, bihar 45 ez dakizen bat minutu emango ditugun talde bakoitzak berbaiten honetaz, hasik ez naz hasiko horretan, baina ludoteka, autobusa, ez dakizen bat, badakit, baina bihar berbaingo horretaz,
proiektu asko dauz, eta gaur aprobetxatuko dira, gonbidatzeko oposizioko talde guztiei, bere oniritzia emateko biharko aurrekontuari, eta aurrera ateratzeko hau batez salbalin bada, edo bintzat zuen abstentzioa ondo legoke, ze merezi du proiektuak. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko ginateke beraz, mozioaren bozketara aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak Partido Popularra. Eta honez beste 184. puntura pasatuko ginateke, Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioa, Getxoko eskola publikoen informaziorako sarbidea hobetzeari buruzkoa. Benito jauna. Sí, procedo a leer la moción. Bai, mozioa irakurriko dut. Urtero bezala data hauetan Getxoko ehunka familia bete-betean daude sartuta ikastetxeei buruzko informazioa bilatzeko lanetan. Seme-alabak hurrengo ikasturterako matrikulatu ahal izateko. Oso erabaki garrantzitsua izan arren, familiek oroar oso informazio gutxi izaten dute erabaki hartzeko unean eta zertxo ere ez udalak emana. Esate baterako hurbileko udal batzuek liburuzka bat bidaltzen dute zeinaren bidez laburki azaltzen baita udalerriko hezkuntza eskaintza. Mozio honek barne hartzen dituen bi proposamenak gauzatzen badira, informazio falta hori konponduko litzateke. Eskuragarri dauden bekak eta diru laguntzei buruzko informazioa ere bidaltzea proposatzen dugu noski. Halaber, Getxoko ikastetxe publikoen kalitatea nabarmenduko litzateke. Hezkuntza inklusibo, euskaldun, laiko eta doakoa nahi dugu. Aniztasunarekin konprometituta dagoena eta ekitatea naiz gizarte kohesioa oinarri dituena. Informazio faltaren ondorioz ikastetxe jakin bat aukeratzean, batzuetan familiek haien inguru sozialak edo familia konbentatutakoaren arabera jarduten dute. Udalerriko eskolen egoera bertatik bertara ezagutu gabe. Halaber, informaziorik ez izateak hurbileko udalerrietara joata eragiten du, eta bitartean, Getxoko ikastetxe batzuetan plaza batzuk bete gabe geratzen dira. Hildo beretik gogoratu behar dugu informazio gehiago izan da, lagungarriago izango dela bereizketari aurre egiteko, zeina desberdintasunak ezabatzeko eragozpena baita. Horren bestez, logikoena izango litzateke udal honek udalerriko eskaintzaren berri ematea. Horregatik, zer askatzen diogu Getxoko udaleko osoko bilkurari. Bat, Getxoko udala konprometitzen da urtero liburuzka bat egitera. Liburuzko hori etxebizitza guztietara bidaliko du eta Getxoko ikastetxe publikoen eskaintza azalduko da bertan bakoitzaren instalazioa, proiektua, hezkuntza bilbidea, zerbitzuak eta bizitetarako kontaktua dirazita. Getxoko udala konpromiso hartzen du herritarren arretarako bulegoetan urtero eskola matrikula egiteko garaian eta garaia hasi aurretik Getxoko ikastetxe publikoen eskaintzari buruzko informazioa ematera familiei. Halaber, informazio emango zaie laguntzei eta udal zein autonomia erkidegoko bekei buruz. Eta azalduko zaizkie matrikula prozesua betetzeko jarraibidea zeintzu diren. Bai, Zorrilla Lekerika jauna. Sí, hemos presentado una enmienda. Bai, guk emendakin bat aurkeztu diogu mozioari eta banatuko dugu. Zorrilla Lekerika jauna, irakurri. Señor Zorrilla Lekerika, adelante, proceda a leerlo. Proponemos eliminar la palabra público de los dos puntos de acuerdo porque consideramos, ya que aparece toda la información de los colegios de Getxo, públicos y concertados, en la página web, solicitamos que se incluyan en los folletos. Con lo que la redacción de los puntos quedaría de la siguiente manera. 1. El Ayuntamiento de Getxo se compromete a elaborar cada año un folleto que se distribuirá a cada domicilio con la oferta de centros escolares de Getxo, con descripción de sus instalaciones, proyectos e itinerario educativo, servicios y contacto para visitas.
2. El Ayuntamiento de Getxo se compromete a ofrecer actualmente en las SOACs, previo y durante el periodo de matriculaciones escolares, información a las familias sobre la oferta de centros educativos de Getxo, sobre las ayudas y becas tanto municipales como autonómicas y se dé orientación para la cumplimentación del proceso de matriculación. Benito jauna. Sí, por parte de nuestro grupo y como ya transmití al... Gure udaltaldearen partetik, Andrade jaunari esan bezala, ez dugu onartuko emendakina. Paso a... Defentsara pasatuko zara. Bai, paso a defenderla y... Bai, defendatuko dut, Al final explico los motivos por el... eta gero amaieran azalduko dut zergatik aurkeztu du ez dugun onartu zuzenketa. Entzun ahal izan duzuenez, proposamena merke ateratzen da eta ez du eraginik aurrekontuan. Aurrekontuan, inpresiorako, publizitaterako partida oso handiak ditugu eta, beraz, erabil daiteke, folleto hau ere egiteko. Egia da, matrikulazio aurreko datetan, otsail bueltan, oso data estresantak izaten direla familientzako, erabaki garrantzitsu bat hartu behar dutelako, eta zoritzarrez ikusi dugu gure udalerrian informazio gutxierekin egiten dutela. Familiek bilatzen dute informazioa. Daukaten denborarekin, askotan gainera zentroetara bertaraino joatea bizitak egitera, ez da erraza. Eta kontutan hartu behar dugu baita zentro publiko gehienen kasuan oso informazio gutxi eskaintzen dela edo eserrez interneten behintzat ezagutzeko nolakoa diren. Egoera hori izan da, zer gertatzen da. Kasu askotan zentro aukeratzen da itxuan. Eta kontutan hartu behar dugu momentu honetan familiak ezjakintasun edo inzertidumbre horren baitan daudela, ez dakitelako Euskal Hezkuntza Legea momentu honetan Eusko Legebiltzarrean eztabaidatzen ari denak zein aldaketa ekarriko dituen. Horregatik mozio eta ekintza xume honen bitartez, nahi duguna da lehenik eta behin eskaintzaren berri ematea sare publikoan. Zoritzarrez gure udalerrian gainera sare publikoaren berri ez da horren beste ematen eta bestalde erraztasunak eman nahi ditugu familiek nahi dutelako joateko zentrora, hurbil geratzen zaien zentrora. Eta horrela gainera konponduko dugu segregazioaren arazoa eta hau ere oso garrantzitsua da. Badirudi ez dagoela lotuta gai honetara, baina informazio falta dagoenean, askotan familiek beste pertsona batzuen gomendioei kasu egiten diete. Eta haien zirkulu sozialari egiten diete kasu ez da, eta zirkulu sozial horrek bakoitzaren posizio sozioekonomikoa islatzen du. Eta azkenean jasotzen dituzten gomendioak segregazio baten oinarritutakoa dira. Zifren arabera, Euskadin segregazio hori altuegia da. Kontuan izan, Save the Childrenen txostena. Euskadi da jatorriaren araberako segregazio handiena duen lurraldea eta bigarrena segregazio sozioekonomikoaren araberakoa duena. Hori kontutan hartu behar dugu, proposamenetan. Proposameno praktikoa edo oso xumea badere kontutan hartu behar dugu segregazioaren kontua. Ez dugu onartzen alderdi proposamenaren zuzenketa, ikastetxe guztia barne hartu nahi dituzte informazio banak eta honetan eta ez bakarrik publikoak. Baina kontu hau, kontutan hartu genuen mozioa aurkeztu aurretik. Eta uste dugu eskaera publikora mugatu behar dugula. Zergatik, sare pribatuak edo itunduak jada baditu bere tresnak, bere bideak ezagutzera emateko. Eta bigarrenik, testuingurua ezin da ahaztu momentu honetan, Euskadiko Hezkuntza Legea onetsiko da Legebiltzarrean, eta bertan kontutan hartzen da, edo kontsolidatu egiten da gure lurraldeko privatizazio maila altua eta kalte egiten zaio zoritzarrez eskola publikoari. Horregatik uste dugu Getxotik udalak esfortzu egin behar duela, bere eskolari protagonismo emateko, eskola publikoari.
todas las opciones, ¿no? Y sobre todo para que las familias Batez ere, opten por un modelo familiek de escuela y un modelo educativo aukeratzen duten eskola eta hezkuntza eredua nos iguala a todos y berdintasunan oinarritutakoa izateko. un modelo que genera cohesión social. Kohesio soziala dakarren eredua litzateke, arrakasta akademikoa bermatzen diena ikasle guztiei eta era berean, euskaldunizazioa lortzen duena. Euskalduntzea, ikasle askoren euskalduntzea. Casos que puedan ser más difíciles porque Baita kasu zailenetan ere, izan ere, o una menor que ya tiene una familia que habla en euskera, pues no tiene tanto. euskeraz diharduen nerabe bat euskalduntzak ez du zentzu askorik. Beraz uste dugu testuingurua hau izanik udalak eskola publikoaren alde egin behar duela, bizibilizazio mataren alde, eta familiei lan erraztu. Zeinek defendatu, Gilego Andereak? Eskerrik asko, Alkate Andrea. Comienza en su moción indicando algo. Zuen mozioan diozuen zerbait ez da egia. Diozu familiek informazio gitxirekin hartzen dutela erabakia eta udalaren partetik ez dela informaziorik ematen, hori ez da egia. Ez da egia udalak ez duela eskola zentroen inguruko informaziorik ematen. Udal webgunean hezkuntza atalean gidaliburu bat dago, xehetasun osoz da bertan, hezkuntza zentro guztiak agertzen dira. Informazio asko ageri da eskola bakoitzaren inguruan, harremanetarako telefonoa, kokapena, hezkuntza mailak, zerbitzuak, eredu desberdinak, instalazioak, proiektu eta zerbitzu pedagogikoak, eskolaz kanpoko jarduerak, autobusa duten ala ez, jantokia duten ala ez. Gidaliburu horretan informazio guztia dago, gainera atal horretan, webgunean bertan, agertzen da nola lor daitezkeen hezkuntza arloko diru laguntzak. Eta agertzen da baita ere matrikulaziorako informazioa, hurrengo kurtsora begira. Are gehiago, lokalizatzaile bat daukagu zentroak mapa batean kokatzeko. Horrela, herritarrek ikus dezakete zein geratzen zaien etxetik hurbilen. Hau da, proposatzen duzuen gida, existitzen daia da, baina formatu digitalean da, eta beraz une oro egunera daiteke informazio interesgarriarekin. Interlokuzioarekin jasotako informazioa txerta dezakegu. Paperezko gida bat bidaltzea udalerriko etxe guztietara, bastu guztegokia denik. Lehenik eta behin etxe guztiek ez dut etxe hori informazio hori behar. Eta bigarrenik, gastua, diseinua, paperean inprimatzea eta bar, oso handia litzateke. Ia 35.000 etxez ari garelako. Bestalde, udalerritik kanpoko beste zentro batean aurra matrikulatzea aukeratzen duten familien kasuan, uste dugu aukera librea dela. Eta ez dugu uste informazio faltagatik egiten dutenik. Eskolarizazio adinean seme-alabak dituzten familiek IKT-ak manejatzen dituzte. Eta webgunea, udal webgunea da lehenengo tresna gisa definitzen dutena. Esan beharra dugu baita ere, zaurgarritasunen bat izan dezaketen familiek udal baliabideak dituztela haien eskura. Oinarrizko gizarte zerbitzua, karrera zerbitzua eta bertan informazio guztia jasotzen dute aukeraketa egiteko. Esatea, familiek ez dituztela seme-alabak eskola zentroetan matrikulatzen gida fizikorik ez dutelako, horrek ez du inongo zentzurik. Eta eskola segregazioa hain garrantzitsua den zerbait, gidaliburu faltarekin lotzea ere, errespetu falta iruditzen zaigu. Horren bestez ez dugu babestuko mozioa. Ez dugulako uste informazio falta hau gertatzen ari denik, haurrak matrikulatzeko ordu. Eskerrik asko, Bidesola jauna. Ni oso laburra esango nintzen, baina laburrago esango naiz. PSeko bozeramaileak gure arrazoien bat arrazoi bota dituelako. Uste dugu informazio nahikoa dagoela, berak izan bezala, eta ez dugu ikusten informazio gehiago heldu behar denik etxeetara.
Kasu honetan bai ikusten genuen garrantzitsuagoa hizkuntza ereduak aizea gainditzen laguntzeko konpromisoa eskatuko balu mozioak, eta esan bezala dagoeneko erraz topatu daiteke informazioa, PSeko bozeramaileak esan bezala, eta horregatik abstenituko gara. Eskerrik asko, Zorrilla Lekerika jauna. Muchas gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Lehenik eta behin gu orain ez gara eztabaidetan sartuko, Eusko Legebiltzarrari dagokion eztabaida ez dugu orain hemen hasiko eta Elkarrekin Podemosen mozioan zentratuko gara. Oso proposamen interesgarria iruditzen zaigu zuzena asmo honekoa eta ez oso garestia. Ulertzen dugu filtro batzuk jarri beharko liratekela, hori bai ez ziogu biztanleria osoari bidali behar. Udalak izango ditu familien datua, jakiteko zeintzuek dituzten eskolaratu beharreko aurrak. Era berean, nik esate baterako nire familian eskola adineko pertsonak ditut eta alkate Andrearen gutun bat jaso nuen esanez, nire aurrak euskaraz matrikulan itzakela. Alkate Andreak hori egin zuen bezala orainoz legoke gaizki hezkuntza zentroei buruzko informazioa ematea. Alderdi sozialistak arrazoia du. Webguneko informazioan nahiko konpletoa da, hori egia da. Bertan agertzen dire hezkuntza zentroak, era guztietakoak, telefonoak, zerbitzuak, eskolaz kanpoko jarduerak eta bar, baina arazoa da sarbidea nolabait konplikatua dela. Hain zuzen ere, gaietara joan behar da, gero gizarte koheziora, hor barruan hezkuntzara, eta gero gida aurkitu. Bilatzailean bertan ere hezkuntza zentroa jarrita, ez dator automatikoki informazio hori. Modu informatikoan erraztu aldela uste dugu. Por eso nos parecía razonable la propuesta de Elkarrekin Podemos. Nosotros Beraz, gu abstenituko gara Elkarrekin Podemosen proposamenarekin ere ados bagaude ere. Ulertzen dugu zentro publikoen informazioa bakarrik emanez gero inkonpletoa litzatekeela. Hala ere neurri ona dela uste dugu. Eta gure zuzenketan hain zuzen ere, udalak berak ematen duen informazioari egiten genion erreferentzia zentro publiko-pribatu zein itunduak, eta osatuago ikusten genuen. Besterik gabe, eskerrik asko. Eskerrik asko. Zure txanda da, Erkoreka jauna. Egun ondan nahi, antes que nada, creo... Lehenik eta behin uste dut esan beharra dugula, egia dela udalak bere eskumenak betetzen dituela, eraikinen mantentze arloan eta gainera bestelako laguntza ematen du. Hemen tratatzen dugun mozioan bezalaxe, informazio espezifiko ematen duelako Getxoko hezkuntza zentroen inguruan. Jada bozeramaile sozialistak eman ditu azalpenak eta udalaren webgunean informazio nahikoa ematen da, hezkuntza atalaren baitan, gidaliburu badago, diru laguntzen inguruko informazioa, matrikulazio prozesuari buruzkoa eta beste hainbat datu erabilgarria direnak udalerriko gurasoentzat. Era berean uste dut garrantzitsua dela esatea, OAX-etan, informazioa ematen dela ikasturteko momentu konkretuetarako, zehetasuna behar direnerako. En resumen, las áreas de comunicación ciudadana están a disposición y colaboran para dar apoyo en todo momento al área de educación, que son las necesidades que pueda tener a la hora de beharritzanetan laguntza ematen zaio, seguirán haciendo en el futuro. Hezkuntza familiei beharritzanetan hartatzen jarraitzen gara, hezkuntza arloan baita ere informazioa ematen zaie, familia guztiei behar duten guztietan, eta alderdi sozialista mozioaren inguruan esan bezalaxe badago informazio eta kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko, Benito jauna. Sí, gracias. Eskerrik asko alkate Andrea. Eskerrak Zorrilla Lekerika jaunak erabilgarritzat jotzen duela gure proiektua. Lehenengo aldia da, entzun dudana. Más información es malo. A mí
Lehenengo aldiz, entzuten dut informazio gehiago ematea txarra dela. que hay información en la web. Harritzen nau. Egia da, webgunean badatorrela informazioa, baina zaila da bertaraino iristea. Tampoco es muy útil. Eta ematen den informazioa ez da oso zehatua, ez da erraza kontsultatzea, De entenderla y ez da erraza erabiltzea, ulertzea, eta bar. Nik uste dut beti datorrela ondo informazio gehiago izatea, eta alik eta bide gehienetatik gainera. Are gehiago eskoletarako matrikulazioa bezain gai garrantzitsu baterako. Ez dugu ikusten, ez da, que no todos necesitan información tenga que ser única. esatea guztiek ez dutela behar informazioa oztopo izan behar dela, ezagutzera emateko. El Getxoberri, la agenda cultural de Musigebarri o incluso la guía de violencias machistas. Beste hainbat gauza ere hobeto zabal A zitezkeen. mí no se me ocurre cuestionar que esa guía que se va a Niri etzait okurritzen esate baterako kuestionatzea beste gidalibu batzuk ez direnak izango erabilgarriak beste pertsona batzuentzat. necesaria. Y lo que proponemos al final es algo así. Esto es lo Eta proposatzen duguna antzekoa da gidaliburu bat egitea kasu honetan baita. a todas las familias, toda la oferta educativa, los colegios, un saludo del alcalde. Alkatearen agurra, hezkuntza zentroen zerrenda bat, informazioa, horrela guztiok ateratzen gara irabazten. Hain zuzen ere, hezkuntza sistema batean getxokoan baita, plaza gutxi daudenean, publikaren kasuan segregazio bat gertatzen da. Save the Childrenek zer dio esate baterako ez teilazek, ikasle ezaugarrien 70% publikara doa zela. Eta zer gehiago esaten da? Zentro batzuetan ikasleak aukera horretatik kanpo geratzen da eta beste batean ez dira plaza guztiak betetzen. Lan handia egin behar da informazioa hobetzeko, familiek erabaki dezaten modu informatuan. Eta ez informazio gutxirekin, izan ere informazio gutxi da iristen dana. Eta horregatik diot berez pauso erraza dela eta funtsezkoa eman beharko litzateke. Hain zuzen ere eman diren argumentu guztiak urtean, folleto bat bidaltzari ezezko emateko ez dira zentzudunak egia esan. Informazio gehiago beti etorriko da ondo. Eta ere gehiago hezkuntza arloan. Beste norbaitek? Dilau Andrea. Argitzearren. Nik ez dut esan informazio gehiago ematea gaizki datorrenik. Eta oso onda dago, zuk onartzea, webgunean badagoela informazioa, lehenengo interbentzioan esan duzulako udalak ez duela informaziorik emoten. Eta gustatuko litzaidake berriro esatea, eskola segregazioa oso garrantzitsua dela, eta horrek ez duela hala ere zerikusirik gidaliburu batekin, baizik eta berdintasunik ezarekin. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Ez, beraz, bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak. Elkarrekin Podemos kontra. PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak. Partido Popularra eta EH Bildu. Beraz, bertan bera geratzen da, eta honekin galde eskaeren atalera pasatuko ginateke. Ez dakit galdera eskaeraren bat badagoen. Ez? Beraz, auzokideen atalera pasatuko ginateke. Auzokide batzuk ikusten ditut hor, ez dakit galderarik egin nahi duten edo. Ez? Bai? Normalean atxeden aldi bat egingo dugu labur-labur, 10 minututxokoa eta itzuliko gara, bale? Zure izena esango diazu, mesedez? ¿Me puede decir su nombre, por favor? Ignacio Sáenz. Vale. Vale, pues luego tiene la oportunidad de intervenir. 10 minutuko atxeden aldi egingo dugu.
Bueno, emango diogu txanda, herritarren txanda zabalduko dugu. Beraz, Saez jauna, si se acerca al micrófono. Hurbildu mikrofonora mesedez. Recordarle que Gogoratu. tiempos de intervención, yo suelo controlar aquí. Hitzartzeko epea denbora daukazula ezarrita, zuentzat ere respetatu beharreko denbora daude, 5 minutu dituzu eta gero bigarren txandarako 2 minutu edo 7 minutu jarraian, zuk nahi duzun abizatuko zaitut. Egun on guztioi, bueno, gaurkoan hemen gai batzu komentatu dira da 2 kontu gauza esan nahi ditut. Barkatu Jose Ignacio Saez naiz, eta bizilagunen elkarte batetik nator. Eta itsasadarrazpiko tunelak egingo duen eraginaren inguruko kaltetuen talde bagara. Alegazioak aurkeztu ditugu proiektuari eta momentura arte informazio eskaeretan etzaigu ezer helarazi. Momentu honetan abendu hasieran gaude eta, bueno, jaso dugu Aldundiaren dei bat eta urtarrilaren 30erako konbokatu gaituzte xehetasunak emateko. Hori da momentura arte daukaguna. Ondo. Gu orain ez gara sartuko proiektuaren egokitasunean, uste dugulako, lehenik eta behin nire ordezkaritzaren eskumenetatik haratago doala, nik azken finean bizilagunen elkarte bat errepresentatzen dut eta hoien kaltetuak errepresentatzen ditut. Gukain bakezka ditugu eta oraintxe aipatuko ditut hain zuzen ere. Argi dago gure inguruan, Saez jauna, barkatu, etzaitut ikusten, lorak daude horreta, oraintxe, listo. Lorak lehenengoa dira eta. Nik uste dut, Getxoko udal modura, azpiegitura bat potentea dena gainera egingo duzue, eta gogoratu, hirikoa dela baina ez interurbanoa. Eta horrek azken finean eragin negatiboa eta handia izango du gure inguruan. Puntualizatzearren. Argi dago, momentu honetan dagoen aurre proiektuan jada aipatzen dela ingurumen arazoak direla, Zara taldetik zein Kutsadura aldetik, eta badago beste kontu bat asko kezkatzen gaituena. Mugikortasuna galduko dugu. Eta bizikletentzako espazioa ere bai. Oso gauza konkretu eta errazak esatearren. Avanzada eremuan, Puente el Peligro tartazen guruan, goiko pasabide bat dago semaforoarekin. Aurre proiektuan, 3 aukerak ezeztatzen dira. Esaten da pasarela ere bat egingo dela. Baina momentu honetan ez dago dokumentu batean ere. Beraz, oso erraza da, leku batetik bestera pasatzea gure udalerri baruan, oinez, bizikletaz, seme-alabekin bertatik pasa gaitezke, baina proiektuan dagoenari erreparatuz gero, oztopatu egingo da. Hori oso garrantzitsua da. Anulatuko den beste lurpeko pasabide bat. Bia de Plentziatik Artaza parkera doana. Hor lurpeko beste pasabide bat dago, eta hori anulatu egiten da, kendu egiten da. Gobelaurretik aurrera, oinezkoentzako pasabide bat dago, printzipioz badirudi hori ere ezeztatuko dela. Eta horrek zer ekarriko du? Murru bat egin beharko da, avanzadarantz eta beste bat Gobelaurren eta enkajonatuta utziko gaitu gure egunerokoan. Beste arazo batzuk ez aipatzearren, esate baterako avanzadaren tarte horretan, errai bat egongo dateratzeko eta beste bat irte sartzeko. Guztio gara bizilegunak eremu horretan badakigu zelako trafikoa dagoen oraindik eta badakigu hor sortuko diren ataskoak oso fuerteak izango direla. Misión imposible izango da. Ez da herritarrengan pentsatu. Artazako parkea, Leioaren abada ere,
utilizamos muchísimo, sobre todo la parte Guk asko erabiltzen dugu. del Palacio Artaza, ese prácticamente desaparece, según el anteproyecto. Eta bueno, hori aurreproiektu honen arabera kendu egingo da. Eremu berde bat kenduko da benetan potentea eta garrantzitsua dena. Es decir, todo eso yo creo que son impactos más que suficientes para que a nosotros nos hubiera gustado. Hori nahiko eta soberan da Getxoko udalak aktiboago jarduteko, defentsan, bizi kalitatearen defentsan. No hemos visto hasta Eta este guk momento momentura arte ez dugu ikusi egiteko aktiboa izan duenik udalak, viendo esos derechos que nosotros consideramos y nosotros tenemos. eta guk uste dugu gure eskubideen aurka doala. Horixe da pixka bat esan behar nuena, eskerrik asko. Bueno, pues le agradezco Eskerrik asko, esandakoagatik, printzipioz. la reunión el día 30. 30ean, urtarriaren 30ean daukagu bilera. A través de alcaldía. Alkatetzaren bitarte zuen erkidegotik jaso zenuen erantzuna, bilera eskaera horri eta Aldundiarekin elkarlanean ari gara, zuzenean, badakizue. Eta horrela kudeatugu bilera hori, beraz nik uste dut hoberena litzatekela bilera honetan, zalantza guztiak argitzea. Diputación Foral de Bizkaia y la coordinación técnica que existe, pues se han puesto también de manifiesto encima de la mesa. Eta azken finean, beste hainbat gauza komentatu diren bezalaxe, ikusiko dugu bilera horretan ere, argitzen ditugun gauza guztiak. Azken finean ere, hasierako proiektua daukagu orain, aurre proiektua zen aurrekoa, eta, obra handi bada ikusi dugu. Nik suposatzen dut azken finean, baderatuko beharko ditugula behar izanak eta oztopoak eta zailtasunak murriztu prozesuan zehar. Baina berriro diot, nik ere espero dut bilera horretan egotea, ondamen diren bat gertatzen ez bada, baina nik ere espero dut bilera horretan egotea, bizik interesatzen zaidalako lehen eskutik entzutea. Eta Aldundiarekin zuzenan egotea. Bale? Eskerrik asko. Bueno, amaiera ematen diogu udalbatzar honi eta bihar ikusiko gara momentu kaixo, hola, mesedez, hitz egiten ari naiz, bai? Momentutxu bat. Vale, eskerrik asko. Vale. Amaiera ematen diogu, bihar ikusiko gara aurrekontuen udalbatzarrean, baina nik bai aprobetxatu nahiko nuke, zuei ere bai, eguberri hon bat opatzeko, aurrerago ez balin bakera ikusten ere urte berria, eta sartu gaitezen 2024ean asmo eraikitzaileekin eta Getxoren alde lan egiteko asmoekin. Eskerrik asko.